Arratsalde on dizuela pilota zaleok, maila biko, maila bia lehena pilota lekutik. Hemen izango da gaur ados pilotaren binakako txapelketa nagusiaren bigarren itzuliari hasiera emango dion jaialdia. Kontuak ateratzen hasi gara. Zuzenean sartu aurretik eta izango da Ligaskako 16. partida. Eta orotara 30 jokatu behar direnez, beste 14 aurretik gaur bi izango dira, 16. eta 17. jardunaldiei dagozkienak. Eta bihar asteburuko 3. eta azken partida, orotara Ligaskaren 18. jardunaldikoa. Gaurko bi partidak hauek izango dira urren ez urren, lehendabiziko honetan maila nagusian lider ditugun Maili Barrokal eta Amaia Arrastia izango ditugu. Eta aurkari berriz, aurreko astean lan handiak eman, baina punturik lortu ezin da bi partidak amaitu zituzten. Natale Aranburu eta Maite Ruiz de Larranen Dimujika, eta honen ostean gaurko bigarrenean beheko zulora begira dauden Leire Oskoz eta Naroa Agirre batetik, eta lehengo astean jokatutako partida irabazituten Ainhoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo. Kontuak parekatuta daude sailkapenean, bikote guztiek dituztelako 5 partida eta dagoen desberdintasuna lehengo astean ere aurreratu genizu denez, jokatutako partida kopuruan baino irabazitakoan dago, batzuek gehiago dituztelako, beste batzuek baino. Lider gaur lehen partida honetan elastiko gorriarekin ikusko ditugun Maili Barrokal eta Amaia Arrastia ditugu. Jokatutako 5 bakarra galduta, Lizarran jokatuten ura galduta emaitza kopuru honean gainera, ez oso tanto gutxien geratuta. 25 puntuko aberasarekin, bigarren postuan dira asteburu honetan atsedena izango duten Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu, 5 jokatu eta 3 irabazita, 19 puntuko aberasarekin. 3. berriz, bigarren partidan ariko diren Ainhoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo, 5 jokatu eta Jerak eta Anek duten puntuko buruberarekin, 3 punturekin, baina aberas desberdinarekin, Musuiko tanto aldearekin. 4. berriz, gaurko bikote urdina, lehen partida honetako bikote urdina, Maili eta Amaia osatutako bikotearen aurkaria, Natale Aranburuk eta Maite Ruiz de Larramendi logikak osatzen dutena, 2 punturekin, puntu kopuru berarekin dira, baina 3 puntu gutxiagorekin aberasean, 5-tik 2 irabazita bigarren partidan elastiko gorriarekin ariko diren Leire Oskoz eta Naroa Agirre, eta 6. lehengo astean Azkoitian jokatuten partida hori galduta Eneritzarrieta eta Leire Galeano, puntu batekin eta -31ko aberasarekin, baina lere gaurko jardunalditik aurrera berriz ere kontuak partida kopuruari dagokionez aldrebesten hasiko badira ere, lehengo astean Azkoitian mikrofonoz kanpo aipatzen ibili ginen, egoerak iraultzeko ez duela asko behar, bikoteren batek txakalaldiren bat izan eta partida asko galdu eta behean dagoenetako batek susperraldia izatea lortuko balu eta zenbait partida irabaziko balitu, gora egiteko bidea ere badagoela, oraindik beste 15 partida geratzen direlako, asteburu honetakoak kenduta 13 izango dira, eta 13 izateak eta gero eta gutxiago geratzeak puntuak lortu beharra dakar, badazpada bukaeran baliagarriak izan daitezkeelako hasieran edo eta bigarren zatiaren lehen partida hauetan lor daitezkeenak, eta gauzak ala bikote guztiak hori bezala kantxara puntua lortu guran kantxaratuko dira lehiakortasun erabatekoz. Jera Iturriaga izango dugu gaur hemen iritzi emailelanetan. Jera lehengo astean horixe aipatu genuen. Hemen egoera aldatzeko ez dela asko behar izaten. Bikoteren batek
goraldia izatea eta beste batek txakalaldia, goiko eta beko postuak alderantzizkatzen hasteko, eta alde ere eta puntu kopuruaren aldetik desberdintasuna sailkapenean egonagatik ere, polita ari da izaten lehen itzulia eta bikote guztiak ari zarete duzten zertzela da polita asko. Txapelketan zehar eta hori emozio aldetik beti da pozgarria. Bai, nik ala esango nuke ez, azkenen partidu guztitan aukera dago edozinek irabazteko, oso maila politen pilotarik eta bikotek oso orekatuta ez, eta orduan partidu guztik irikik, guain artekoak, eta horrek emozio berezi ematen dio partiduri, eta gero sailkapenei begiratuta, denbora gutxin asko aldatu diteke ez, zuk esan duzun bezala, guain hasten da pixkoat estutzen ez, egutegi aldetik, partidu asko jokatuko dielako segidan, mailik eta adibidez asteburontan bi partidu baditu eta 2 puntu die jokoan eta hori asko da. Eta bestek datorren astean ere bai ez, eta hemendik aurrea lan asko eta ona egin beharko da puntuoik eskuratu alizateko. Hori da gaurko bikote gorriak, gaurko lehen partida honetako bikote gorriak asteburu hau amaituta bostezezik 7 ere izango ditu jokatuta eta bostekin orain arte 5 jokatu dituzuenetatik. Datorren astean zuen bikotea Iturriaga Mendiburu 8rekin jarriko da. Puntu kopuru desberdinarekin izan baditeke ere, datorren astean zuek 3 dituzuelako eta hemendik aurrera naiz eta partida asko izan elkarren oso segidan, sailkapena azkar alda daiteke puntuak ez lortzekotan. Hoi da, azkenen guain ez, martxoan ditupa partidu gehienak, bata besten atzetik jokatuko die, eta hor gauzak asko aldatuko die ez, puntu asko jokoan, partidu garrantzitsuk, eta aste batetik bestea, sailkapena irautzeko aukera. Hori da, martxoaren 29an amaituko da binakako txapelketa hau, eta honekin batera baita bigarren mailakoa edo promoziokoa ere, eta horrek esan nahi du gaurko jardunaldiari begiratuta, gaurko asteburu honi begiratuta, honez gain beste 3 izango direla sailkapenari txerkemen faseari dagozkionak, datorren asteko 3 jardunaldiko asteburua eta baita ondorengoa ere, azkenean 6 partida jokatuko direlako ondorengo 2 asteotan. Aste honetakoak kenduta eta gero da binako beste bat ere bai, beraz hemen partida asko jokatu behar dira oraindik bigarren itzuli oso luzea geratzen da aurretik eta behan zuluan daudenek ere ezin dute etxirik hartu, goitik behera azkarra egin daitekelako eta behar bada beti gora baino azkarrago. Bai, denbora gutxin partidu asko dienez, eraki horra izango da ez, momentue, partidue, gehien asmatzen duna ez, eta ikusiko da, hemendik aurrea ze gertatzen den, guain arte oso estu joan da txapelketa, eta nik uste hemendik aurrekoare aleaxe izanen dela ez, eta hori emozio aldetik positiboa, jendentzate bai, partidu osonak ikusten egalako eta bete-beteko leia bizin, eta gaurkoan ikuste aurreneko aurre ala izateko itxure daukela ez. Eta nik uste behar bada, lehengo astean gertatu zitzaizkienak kontuan hartuta arantzatxoa ateratzeko gogoz etorriko zirela gaur hona Maiabira Natale eta Maite gertu izan zuten garaipena nola otxandi honala azkoitia, baina azkenean atzetik aurrerako bidea egin eta punturik lortzerik izan ez zutenez gaur grina berezia gaurrekin etorriko ziren puntua bertara lortzera ahaldutela behintzat, baina badakigu aurkariek ez dietela lan hori bat ere samur jarriko. Hala da, batez sailkapenei behide Maite eta Natalentza garrantzitsua da ez, azkenen aurreko asteburun naiz eta tanto asko itea lortu, galdu intzuan azkenen 2 partidutan, eta gaur beraintza puntu garrantzitsua da, eta aztu gabe beti Amaia eta Maili lider sendo daudela ez, eta zaila da berai irabaztea, oso ongi kokatuta daude, konfiantzakin, eta zaila da beti berai irabaztea, baina nik uste partidue ireki izanen dela, eta gaurkoan bazinek asmatzen duen geixio ez. Eta nik uste liderren kontra aritzeak ere ez duela lasaitasun handirik emango. Aranburu Ruiz de Larramendi Mujika bikotean, gaur hemen betiko ospitxotako lantaldeaz gain berriako kazetari eta argazkilariak ere badira, datorren astean lehen mailako txapelketan estreinakoz jokatzen ari diren 3 pilotariei elkarrizketa egingo diete eta bertan izango da euren testigantzak patxadaz irakurtzeko aukera eta gaurko jaialdian
Arrastia, Aranburu eta Oskoz hariko direnez hemen, eta horiek direnez lehen mailako txapelketan estreñako zaurten ari diren pilotariak bertara etorri nahi izan dute, elkarrizketa hemen egingo baitiete. Badoaz, lau pilotariak erdian Bizkaiko Pilota Federazioko Aitor Bernaola epaile mainari arra dutela jendaurreko aurkezpen egitera, txapak kolore urdina erakutsi du antza denez, eta beraz Natale Aranburuk izango du gaurko jaialdiko aurreneko sake ateratzeko aukera, eta puntu premia larrian ez dugu esango, baina garrantzia bai, bikote urdinarentzat gaurko puntuak. Alde ona ere badute, aberaxean tanto askorekin geratu izana, baina hori ez da sari handia izaten puntu kopuruari dagokionez, eta beraz mendik aurrerakoak bereziki garrantzitsu izango dira aurreko astean puntuatu gabe etorriko direnentzat. Bai, gaur bereziki bai ez, bikote urdinentzat, egia da, goini partidu asko gelditzen diela, baina garaipena lortuko gole, bai konfiantzarako, bai hor berriz bete-beten sartzeko, garrantzitsu izango da. Entzuna genuen, pilotaleku hau azkarra ote zen, baina ez hemen azkartasun zantzurik ez dugu. Kiroldegia da hemen Dema Plaza eta gimnasio ere badituzte pilotaleku batera, baina jokatzeko inolako eragozpenik sorrarazten ez duen pilotalekua da. Ez, pilotak probatzen ibili ganen antzeman dio ez, lurretik oso noble ateratzen zela, ez da pilotaleku oso azkarra, eta alde hortatik, nik uste ongi moldatzeko moduko pilotalekua dela. Eta orain jokatu gabeak zareten ez hemen neurri hartu behar pilotalekuari ere, baina egokitzapen lan horretan ez dute nik uste asko behar izango, ez delako bat ere nahasgarria pilotalekua. Ez, nik uste zaugarri politek dauzkela jokatzeko eta azkar jarriko diela pilotalekura. Lehen da biziko tantoa luze doa, minutu eta laurden bada, partidari hasiera eman zaion tanto hau hasi denetik, eta orain aurrelariak ari dira. Elkar behartu nahian Zabalera eta hanketan Amaili Natalek eraman, eta orain berriez aurretik atzera, gerria sartu, eta ara 6 erdiraino atera da pilota Mailiren eskutik, eta Maitek jo bai, baina eramaterik ez hor gerria sartu dio, eta indar handian atera zaio pilota eskutik Barrogali, eta horrek eraman du atzeraino azkar asko, eta Maitek aurretik atzerak egin behar izan du, baina kolpea ez da gainean izateko abinakoa izan. Bai, oso bizibilitu pilota ez, hor mine hanketa jokatuz Nataleri aurrena, oso ongi bilatu dio hor abiadura handiz pilota mugituz, eta gero hor atzera botadun pilotak adare oso ona ez. Maite hor beti aurre xamarren jartzen da aireko jokoaz, boleaz batez ere defentsalan handi egiten dulako, baina goengan ezkerpareta erki bilatuta pilotaka da ona Maien eskutik. Eta beste pilota ateratzea erabaki dute tanto honetarako Mailik eta Maiak, pentsaliteke eta pilotaren lehen da biziko kolpeak ikusita, honek ezagundu biziagoa dela, Mailiren jokorako aproposago ere bada. Bai, hala da, Mailik aukera badoa pilota bizi zalea da, golpe handi edunez, aprobetxatu itendulako ez, bere golpe hori eta bizitasun hori, eta ikusten da ez, urdinekin konparatuz pilotan bizigoa dela. Eta Maiak ere eman egiten dio pilotari, kasu honetan ez Mailik bezain aurretik, baina aurre xamarretik atzera bideratu du jokoa, eta azkenean Maitek boleaz ez du eramaterik izan, eta behar bada hori izango da gorrien eskema gaurko partidorako. Natalek aukerarik ez izatea posible denean, eta atzean Maitek hoi baino lan handiago egin behar izatea, batez ere defentsan. Bai, asko luzatzen duen bi pilotari die Amaia eta Maili ez, pilotari asko ematen dionak, eta zuloa irekitzen duen pilotarik ez, hor gaur igual Maite atze xamarren eukiko du, eta Natalen lana izango da hor pixkoa laguntzea ez, eta atzera xioi harrita berak abiadura badauke eta aprobetxatzea. Hasieran neurri hartu dio hanketara jokatuta Mailik Nataleri, baina ordutik ez du erasorako aukera garbirik izan, orain bien tartera bai, baina min egiteko aukera handirik ez, jokoa Zabalera aldatu, jokoaren norabidea
pixka bat aldatu eta gero baztertu zaio. Mailik kontrakantxatik bildu duen horretan, eta berriz ere oso aurretik, biterdi irutik atze aldera, lauterdira, Amaia Arrastiak bideratu du jokoa, ikusten da hemen ondo koordinatuta jokatzen ari direla txapelketa guztian zehar Maili eta Amaia, eta gaurko partida ere ez da horretan salbuespen izango. Batak besteari agindu dio, sartu behar izaten ari denean, eta orain ere ikusi dugu. Atzetik aurrera ezkerreskuarekin bikaino egin dizkio elkarren segidan Mailik Amaiari. Hor ikusten da bereziki hasierako 3 tanto hauek referentzia gisa hartuzkero. Esan daiteke Natale dagoela jokoz kanpo sartzeko aukera askorik ezpaitu izan. Hasieran behar bada bai, Mailerekiko leian ibili den aurreko kuadroko bolada labur hartan, eta orain ere bai, zabalera jokoa bideratu nahi izan duenean, baina horrez gain ez du luzimendurako eta erasorako aukera garbiagorik izan, eta aukerak beharko lituzke, min egin nahi badute. Bai, ikusten da ez, abiadurakin ibiltzen duenak min egiten dula, eta, bueno, Nataleko haine bixi-bixi bilido pilota, eta hor asmatu du ez, naiz eta tantoan pisu gehiena bikote gorrik eraman, eta defentsa lan hain behar izan bikote urdinek ez. Nik uste gaur esan duzunan arira, Natalek atzea xo jokatu beharko dola, lau kuadroren gurura atera ez, bikote gorrikin oso zaila da pilota aurren hartzea, eta bueno, beste motatako lan batikia behartzen zaio ez. Baina pilotan badakigu, dena ez dela erasora jotzea eta aurkariak bide hartatik nahastea, defentsa lanak ere badu balioa pilotan, eta horren erakusle Natalek egin ahal izan duen tantoa. Zatirik handienean, tantoaren zatirik handienean defentsan ibili behar izan eta gero aukera sortu dio bere buruari, eta pilota moztuta euren lehen da bizikoa lortu dute, eta berriz ere pilotaren tasunek ezagun dutenez urdinen partida hasierako pilota ura etorri da kantxara, gorriena baino lasaiagoa, motelagoa, eta zorutik irteera gutxiagokoa dena, eta behar bada hemendik urdinen helburua tantoak luzatzea, eta ahal dela partida zertxo bait gogortzea izango da. Bai, bueno, egia da defentsa handiko bikote osatzen duela Maitek Natalek, eta zaie dela ere bai beraiei tantoa sartzea, eta batzutan, bueno, ajustatu behar hortan edo, bueno, arerioari eragiten diola ez, zulo hori ez bilatzea. Aurreko tantoa baino piloteatuagoa ari da izaten hau behar bada, eta aurrera eta atzera orain Maili dabil lanean, ohi duena baino atzera xeagotik sartzen, eta Amaia ere batetik bestera mugitzen ikusi dugu, lehen zabalera, eta orain dagoen tokitik aurrera etorrita beste behin ere bai, baina alere Maili badakigu ez dela aukera handiegirik behar izateko dituenak baliatzeko, eta atzera jota tantoa lortu du kasu honetan berriz ere pilota ezkerparetan sartuta, 3-1 markagailuan, eta berriz ere gorrien pilota kantxara, eta berriz ere Maili atzeko kuadroetan ezkerparetan pilota ondo sartzen. Bai, horren badaki Maite desente aurreatzen dela ez, eta klaro, horre bolea ona dauke, baino egia da ezkerpareta pixkoatik utzen badata hainbeste aurreatzen zanen, zaie jartzen dela defentsa lan hori ez, eta gaur hori ongi baliatzen nahi da Maili momentuz. Sak bizia, 6 tardira gorpuzera torri zaiona, baina Maitek jaso, eta berriz ere aurrealdetik atzera, 5 terditik ezkerrez jaso bai, baina ez da barruan izango kanpoan baizik, eta beraz beste tanto bat, lehen da bizi Sak luze batekin aurkariak behartu, eta gero atzean aurreko 3 egin duen legez pilota jarri, eta erantzuna kanpo aldera joan zaio Maiteri, 4-1, eta partidaren hastapenean ikusi dugu, ez direla gauzak Maite eta Nataleren alderako hasi, aurkarien mesetarako baino, eta gauzak ala partida hasieran egonagatik ere garai honean eten dute. Berriz ere alde nabarmena horik arrestezaten. Bai, badamazki pare bat partidua pixkat berdine pasa zaiena ez, hasieran nahiko edo txesio hasita edo hasiera txartxegoa eman daba aurkarik alde inda markagailun, gero hori remontatzeko gai izan du die, eta irabazteko ere kasi aukeraki, baina egia da atzetik hasten zanen, esfortzu ondia suposatzen dula berdintzeko inberduzun lan horrek, eta gero bukaeran
induzun esfortzu hori batzutan patu iten dela, ez? Orduan, bueno, nik uste momentu honeko atxeen aldi izan dela, gehiora joan ez dadin, gorrik momentu honetan hartu duen 3 tantoko alde hori. Hori da, lehengo astean pilota biziegia kantxaratzeak utzi zuen Jokozkanpo aurrean Natale eta ala zabaldu ahal izan zuten zulo handixkoa markagailuan Ainoak eta Oianak eta Azkoitin jokatutakoan eta Azkoitien jokatutakoan ere antzerako zerbait ikusi genuen. Iturria eta Mendiburu aurretik jarri baitzitzaizkien oso azkar. 7 edo 9 ere ez dakit ez ziren izan buruzari naiz eta alde horretatik bai, partida hasieran etetea eta bestelako dinamika bat kantxara ekartzeko nahiarekin plazaratzea izan daiteke aukera ona horrien tanto joera eta bolada positibo hau geldi arazten ahal egintzeko aukerarik baduten aurreko tantoaren bidetik ekin dio honek ere, piloteo franko eta atzelariak elkarri pilota bidaliz eta lan egin beharrean oraingoan Maik atzera, boleaz Maitek jaso eta berriz ere Maik oraingoan jokaldia hanketara eta zabalera abiatu da Natale, baina indarrak eragotzi dio pilota eramatea kantxaren erdialdetik hor zabalera errepikapenean ikus dezakegun moduan nola jo duen ikusi dugu hor indar handian atera zaio lekua ere galdua zuen aurrerago kokatuta baitzen pilotak hartu duen norabidea baino Natale eta atzeraka etorrita ere jasotzerik aztu izan. Bai, batez abiadurakin nahi die mine iteniko esango nuke, ez? Pilota oso bizi dabilkie, Maik hor abiadurakin eta hankata jokatzuz zuloa irikitzen du eta, bueno, Amaia berare osongi atzeatzen nahi da pilota, ez? Eta momentuz, nagusi dio bikote gurrie, nagusi kantxan. Eta beste sake luze bat eta korrika eginaraztea ere nik uste izango dela Mairen helburu oso atzean izan du Maite lenda bizi 7 eta 4 denetik sartu behar izan du ezkerreskua sake eramateko eta gero 3:30 azkar etorri da eta ordutik ez da toki hartatik mugitu. Baina bereziki Maite dabil hemen lan handi egin beharrean atzetik aurrera eta bizkarra Amaiari erakutsi ezin da. Bai, hori da ez, behartuta da bile pilotan, erasora pasatzeko aukera handi gabe eta hola zaila da ez, defentsa lanetik erasoa pasatzea lan zaila izaten da eta guain boleaz bai lortu dula ez, baina egia da hoxe momentuz bikote gorrin abiadurari erantzunen ez da bile ez, bikote urdine. Lehen da bizikoa behar bada defentsa laneretarako izango zen, baina bigarrenean eman dio gatza, ezkerparetan sartzea lortu eta ala tantoa eman dio bikote urdinari 2-5 eta berriz ere Aranbururen eta Ruiz de Larramendi Mujikaren pilota dator kantxara tanto honetarako bederen eta hemendik aurrera bestelako bilakaera batean sarrote dezaketen partida. Atera du, Maite atera du Natale Aranburuk azker paretara biziki baztertua eta azkenean Amaiak ezin eraman, 3-5 ez da oso sakatzaile fina Natale nahi baduzue, baina azken asteetan bilakaera ona egin du eta sake gehiago baztertzen ari da. Bai, ala da ez, azken partidutan ikusten du ez, asmatzen nahi dela saketik, mine iten eta goengo oso sake ona izan da. Hor ezker eskua sartzeko ezker paretak berak ez dio tarterik utzi Amaiari eta orain ere sartzeko aukera bai, baina behartuta ere bai, alere gero jokaldi egiten hasi da Natale, pilota kantxaren erdialdera ireki gura izan du, baina txapara joan zaio, ez zukeen aukera txarra gainean izan balitza aurkariak behartuko baitzituzkeen oso behartuko ere, baina txapan izan da azkenerako. Bai, aurretik sake honain ondoren aukera ona zeuken ez, ezkerrakin erasora pasatzeko, baina txapa azpira joan zaio eta garaitxarreko utxeitea ez. Eta berriz ere gorriek ateratako pilota biztia kantxara. Sake laburragoa besteen aldean kantxaren erdialdera aterea, baina indarrandiz eta bizi Maik eta gero tanto guztian zehar berari da erritmoa markatzen eta aurkariei
kolore gorria duen musika dantzarazten. Maite sartuko da jokoan eta behar bada jota hau gozoa izan dela eta orain izango dute aurkariak behartzeko aukera, baina ere eramatera bakarrik ez da joan, eramateaz gainera pilotari eman egin dio aurrekoan Amaiak eta baita oraingoan ere Maitek eutsi eta Amaiak 3. segidan luze harrotu, 5:30 Maitek jaso eta oraingoan Amaiak aukerarik emanez Mairi, Maitek atzera, berriz ere Amaiak luze eta Maitek ere bai, ezin izan du sartu Mai Barrojalek aurrez Nataleri eta biei pasa zaien moduan. Oraingoan jokoaren norabide aldatu du, pilota zabalaldera bidali nahian Maitek, Natalek keinu eta azkenerako Maitek jo du pilota. Hanketara jaitsi Mai Barrojalek eta tantoa lortu, 7 eta 3 hor ikusi dugu, azken unen arte gortu duela egiteko asmoa zuen jokaldia Maiek eta hor atzera jo baino nahiago izan du pilota indarratxu hanketara moztea eta indarrak berak eman dio tanto hemen oso indarratxu dabil pilota jokatzen eta tantoak ere indarraren bidetik ari dira lortzen indarraren eta abiaduraren bidetik ari dira eskuratzen. Bai, hor min egiten du pilota bixi jesten du eta hor, aurrelarintzat beti die lan zaiek atzerak ateratzen zaitulako eta defentsarako ez da erresa eta guengoan Maiek ongi luzatuta tanto ona lortu du. Aurrekoa baino laburragoa izan da azken sakea, baina oro har partida hasierakoak baino laburragoa. Eta orain atzelarien arteko piloteoa, baina ikusi dugu gerri-gerrian jauden honetan Amaia arrastia ez dela Maiteri lanak erraz jartzera etorri. Frontisardiko pilota zabalaldetik bildu eta kantxaren erdialdera bideratu du jokoa Amaiak eta gero Maitek berriz ere erdialdetik zabalera indartxu hanketara eta gorputzera Maiik eta gero beste zafarraldi bat atzera Amaiak, gorriak ari dira uneoro pilota astintzen eta jokoan nagusi izaten eta hala jokatzea aukerak sortzeko moduan jokatzea ez da erraza izaten eta partidaren hasieran nabaritu dugunari jarraiki ari dira orain Natale desaktibatzen lortu duten Natale jokoan sartzea orain urrundik sartu behar izan du, baina ez din eta lan egitea ez da erraza. Bai, defentsalanen da biltzeta hor pixkoat hautsi naizunez, bikote gorrin joku Zabalen dejada inda, oso ongi egiten duen jokaldi da, baina gida oso atzen zehola lau kuadrotik saiatu da hor Zabalen dejada hori itea, eta zaila izaten da doitasun hori lortzea Eta ez da dejada txarra esan dugu, hemen jokaldi asko egin ohi ditu halako partidetan, bestelako partidetan egin izan ditu eta eraginkortasun handia eman ohi dion jokaldi moldea izan ohi da, baina urruntzen halako jokaldi egiteko eta gainera zehaztasuna ere beharko zuen eta lautik atzera jotzeak ez du horretan laguntzan dirik eskaintzen beste tanto bat jokoan, 8 eta 3 gorriak 5 tanto zaurretik markagailuan, oraingoan Maitek 4:30 3:30 bideratu du jokoa eta Maitek berak atzerarazi du atzera ekarrarazita Mai eta horra irez ez da behar bezala sartu Natale. Nik uste akaso Maiteri laguntzearren kendu nahiko zuela pilota txarri izan ziteken bat, baina ez du lortu eskuan behar bezala sartzea. Bai, nik uste badakila sartu beharra daukela berak ere abiadura ematen dio, joku aldatzeko gaitasun hori badauke, eta ezin bere toki ezin hartuz ikusten Natale Maiteri lan pixkoat kendu nahi dio, lagundu, baina egia da guainetzen autu hobena nahiko zai ezen pilota hori erasora pasatzeko eta hortik utxe egitea. Azpidik eta ezkerparetan barren asakea Maik eta gero txokoan jokaldi egin nahi izan du, baina ernezegoen Natale eta pilota eramateko ez du inolako eragozpenik izan. Aurrera etorri da Maite eta ezkerretik eskumaldera Zabalera bildu eta gainera eman, hor erraztasun handiagoarekin izan pilota eskutik irteten Amaiari beti ere aurretik
zoazenean konfiantza handiagoa izaten baita. Bai, eta gero txapelketa guzti damakiu esaten ez. Hori, bueno, Amaiak eraman ez ezik eta, bueno, defentsa lana erakusten dula, baino eman bai pilotari ez. Asko idaluzatzen pilota, zulo asko irikitzen do, aurkari atzelari oso atzen mantentzen do, eta horrek, bueno, gauzek zailtzen dizkio arerioari ez. Eta hemen, bueno, Natale ikusten dik urduri xamar, hankak lurren behar bezala ezin jarriz ez, urduritasun horrekin, eta, bueno, utxegite pare bat ere pilatu ditu, eta hori burulaneako bereziki txarra izaten da ez. Bai, lotutxeari da jokatzen, esango nuke lotutxeari dela jokatzen, aurrekoan ere pilota dejada egiten saiatu den tokia baino aurrera xeagotik, mozten ahal egindu da, baina azpira joan zaio indarra eman ohi dio pilotari, baina nik uste urduritasunak jan haute dagoen. Bai, lan zaiek momentu honetan ez, Maite nahiko salduta atzealde hortan, Natalek laundu nahi hortan ezin asmatuz ere non jarri eta zelanin, eta bueno, momentu honetan krisi handi xamarren bikote urdine. Eta orain Maiteren boleak aldarazi du aurrez gertatu bezala jokoa, 4-10, eta kasu honetan aurrez jo beharrik izan gabe boleak eman du defentsatik erasorako aukera, pilota ezkerreratu eta aurkariei zailparatu eta tantoa lortu dute urdinek, eta orain Natale lasaitzea eta partidan sartzea beharko lukete urdinek, eta hala bere burua lasaituko balu beste dinamika batean ere sarliteke partida edo sartuko litzateke lasaiago aritzeak beti ematen duelako konfiantza handixiagoa. Bai, azkenen ikuste, bueno, puntun premio horrek eragiten dula ez, ez oso lasai jokatzen, badakizulako, bueno, garrantzitsua dela puntu hori eta puntu hori jokoan daola ez, eta gero eta gehiago pentsatu puntu hortan presio handigoa sorarazten diozu zure gorputzeri eta hankak hori nabaritzen du ez, eta, bueno, kantxan suelto ibili beharren oso lotuta ikusten da momentu honetan Natale, eta, bueno, tanto batzuk jarraien itekin, bueno, pixkat askatzen denez. Aurreko sakearen erantzuna gora joan zaio Amaiari, eta kasu honetan ere lanak zizkio bat ere erraz jarri. Atzelari nafarrari Natale Aranburu berak, Maik atzera eta Maite korrik egin beharrean zabaletik ezkerparetaren ingurura, baina Maiko atzealdera, Natalek bildu, Amaiak jaso eta orain aurrealdetik atzealdera pilotari altuera handia eman dio Maitek, ez da austera joan, ez da normalean austera jotzeko biderik hartzen duen, austeko bide hartzen duen pilotari horietako bat, lasaiagoa da eta pilotari altuera ematearekin eman ohi dio jokoari ohi duen sendotasuna, eta oraingoan bolea aurrez bezala saiatu da baliatzen, eta oso azpitik irekitzen hasi da Natale, baina txapazpira joan zaio, hanketara jokatu nahi izango zion Mairi, eta halakoak egitea ez da erraza, gainera oso aurrean zuen pilota eta hain behetik irekitzeak zailtasun erantxia du gainera. Zen erresa ez, berez, bueno, rezkertzerra ongi iten duen pilotari den Natale, baina goiko posturetik errexazio sortatzen da ez, oso behian hartu du, irikitzeko, bueno, zulo azen zabalen, baina azpixamarretik jo dio eta, bueno, txapazpira joan zaio. Amaika eta bost eta ez dakitezuten lugeten garai ona berriz ere partida eten eta dinamika bigarren ez aldarazten ahal egintzekoa, baina hori pilotariak daki inor baino bekin oiz komeni zaion partida geratzea, eta ez dute orain arte hartarako gogorik erakutsi. Natalek eta Mujikak, zabaletik zabalera hanketara jokaldia, Unpagoran Natalek jaso, Amaiak gero txokoan barrena indarrandia eman dio pilotari, Maite geraman, eta gero hor txokoan zerbait egin nahi izan du, goiko posturatik orain zabaldu eta abiadura eman, kontrakantxetik Maik bildu eta gero Maite atzera lasaitu da zerbait tantoa, eta orain atzelarien arteko lehia ikusiko dugu atzeko kuadroetan, pilotari zeinek gehiago emango ari dira partida guztian zehar gizan. Orain ere, golea hor oso behartuta sartzeko autua izan du hor, boleaz sartzeko autua egin du, baina oso behartuta
sartu behar izan du eta ezin behar bezala jo indar handiagoa behar zuen eta nik uste Zuk esan duzun bezala nik uste gelditzeko tenorea bazuela, ez? Azkenen markagaiun alde hundie momentuntan bikote gorrin alde, Natale urduri xamar, bikote bezalare, bueno, zalantzak ikusten zaizkio, ez? Bikote urdineri eta, bueno, pixkat elkar hartu, elkarri hitzein, animatu eta berriz partidun sartzeko nik uste gelditzea komenigarria litzekela. Eta nik uste ez dela oraindik partidan sartu, hankak jarri ezin da dabil aurrera eta atzera defentsa lan egin nahian, baina lotuta jokatzen ari behar duzunean ez da erraza. Nervioak askatzea eta atzetik joateak ere ez du horretan asko lagunduko. Ez ala da, atzetik erota zailegoa, ez? Aurretik zoazenen gauzek ateatzen dienen, bikote gorrintzat konfiantza da eta bikote urdinentzat aldiz bakezka, ez? Eta, bueno, tanto on bat behar luke, ez? Ateatzea, bueno, pixko bat animatzeko, baina ikusten da, ezinen dabilela eta, bueno, ezintasun hortan bazaile da egoerari buelta ematea, ez? Zabalean beste jokaldi bat aurretiaz aurkariak pilota luzera bili ondoren behartuta Mai Barrokalek eta Zabaletik Zabalerako beste halako batekin erantzun nahi izan dio Natalek, baina Zabaleko txaparen arrastoan jo du. Bai, bueno, atzetik zoazenen zaildu jendia gauzek tanto hain nahi duzu eta, bueno, bikote gorrin bueno, poderi hori pixkat hautsi, baina momentu honetan zinen dabiltzea, ez? Eta Maite oso atzetik lan egin beharrean orain begien bistatik galdu du pilota eta atzeagotik, atzeragotik kolpea dira behar izatea ez da lan erraza, bigarren ez etorri dira aurkira eta orain 14:05 aurrera alda dezaketen partidaren dinamika. Bai, nik uste, bueno, burulan handia daukeala batez egin beharra, ez? Gorriko songi die, beraiek beraiena ongiten du eta zulo handia irikitzen nahi die kantxan, ez? Eta hor bikote urdine horri erantzun ezinik, ezin jarriz, pixkoa kantxan batzutan aurreagi, beste batzutan atzeagi, horrankata harrapatuz. Eta batez hori atzetik zoazenen presak etortzen die joku hori hautsi nahi duzulako. Eta, bueno, bikote gorri gaineagoen konfiantza hartuko do, ez? Gauzek ongin da, alde nabarmena du eta 22ko etzaio hainbeste falta. Bestela ere sendoak dira eta sendotasun eta orain arte egindako lan honorren erakusle zenbakiak ditugu, 8 egindako dituzte Maik eta Maiak bienak batuta, Maik 7 atzean 4, Zabalean beste 2 eta moztuta bat, eta Maiak egindako bakarrura pilota atzean hiltzatu ostean lortu du, eta gainerakoak, 14 bitarte dauden gainerako 7, aurkariak behartzetik eta Nataleren 4 pilota galduetatik etorri dira eta baitak eraman gabe utzitako beste batetik ere. Baina orain burulana egin behar izango zuten aurkian Natalek eta Maitek. Natale partidan sartu beharko litzateke aurrera era hobean egin nahi baldin badute behintzat, baina hori ez da erraza, gainera puntu premia larrian direnik ez dugu esango, 2 puntu dituzte Ainoak eta Oianak, gero ikusiko ditugu Ainoak eta Oianak bezalaxe, baina selgapenak ere estutzen du pilotaria eta nik uste nabaria izango dutela puntua lortzeko beharra ere. Bai, baina bueno, momentu honetan nik uste puntu hori ahaztu beharrain daudela, ez? Beraien joku ateatzen badue, badaki partidu egortzen eta arerioak zaitasunetan jartzen, baina hortarako aurreneko lana biek beraien joku ekia da, ez? Eta behintzat hori ateratzen saiatu beharko dulukea. Pilota baztertu du orain Natalek azkarparetara eta tantoa lortu du 6 eta 14 eta zuzenean joan dira aurrez ateratako pilota lasaiago horren bila eta honekin orain tanto sorta bat egin dezaketen hori beharko lukete. Partida gogortzeko baliabideak badituzte, Maitek atzean eutsi behar duenean beldurri gabe eta azkartu gabe gogor dezake partida eta Natalek ere badaki horrek garrantzia izan dezakela, are bikote honen kontra ari direnean. Bai, presa pixkoatekin ikusitu ez, guain arte, eta bueno, pixkoa lasaitzen badi eta beraien joko atera, bikote gorra da eta beti amaier arte dena ematen duna. Baina, Mai ez da horretarako borondatez etorri, orain ere Natale behartu du
aurrealdean oso urrundik lan egin behar izan du, baina bitartitik ederki jaitsi du Mailik eta hanketara jokatuta eustea ezinezko gertatu zaio Nataleri. Erasora pasadan ikuste horre pilotaka horrekin moztuta, etzen aukera txarra, ongi jendun jokaldi da, hor bixi-bixi eman dio, baina bueno, suerte txarra ere bai, ez? Azkenen pilotan suerte izatea garrantzitsue da, eta goengo bueno, txapara joan da, suerte txarra, bikote urdinentzat. Eta partida guztian zehar bezala, berriz ere gorrien materiala kantxara, orain ere atzera, lehendabizi atzean behartu du aurkaria. Eta oso atzean utzi maite Mailik eta gero bostetar dira indarrandian eta gainera bideratu nahi izan dio. Eta ezin joko komenigarririk aurkitu Natalek eta Maitek, baina azkenean egin beharko dute zerbait. Partida aldatu nahi badute, baina ez da arraza. Liderren kontra jokatzea oso sendoak baitira, nola Maili ala Maia. Urdinetaz jardun du ez, baina bueno, gorrik beraien hau songiten du, bikote haundi osatzen du, zulo guztik tapatzetue, pilotari eman, bukatu, orduan bueno, oso arerio gorrak die, horregatik dauden tokin eta gaur erakusten nahi die. Eta partida azkardo ala ikusita atera dira pilotalekuaren atzealdera berotzera. Maila nagusiko txapelketako jaialdiko bigarren partidan ariko diren lau pilotarietatik 3. Konta dezagun bien bitartean tanto atzean zina izan du orain Natalek Maili, jokaldia gero txokoan Amaia iritsi eta atzeratu eta gero Maitek berak ere bai arrastiak jaso eta bere buruari aurrean atzean kokatzeko denbora eman, berriz ere aurretik atzera, 3 lau terdira joan behar, pilota eraman eta orain Maili sartuko da urrundik. Bien tartera jaitsi, Maitek jaso, Maia sartuko da berriz ere, bien tartera luze xamar, Maitek jaso eta tankera bertsuko pilotaka da, eta baita Maiak ere fronte sartikoak denak eta aurrelariak sartu ezin da dabiltzala orain arte. Mailik urrundik sartu behar izan du orain ere ez oso hurbiletik, baina azkenean jokaldi egiteko modua ikusi du. Zabaletik ere horitxe bera egin du hanketara jokatu dio Nataleri, baina ez dira oraindik urdinen defentsa sendoa zulatu. Atzetik atzera, 3 terditik toki bertxura Amaiak, gero bien tarzera Maitek. Natalek ezker zeharra ona da, garrandian atera zaio eskutik, baina Maili kontrakantxatik ederto bildu du, berriz ere txokoan barrena pilotari indarra eman Natalek. Maitek bezalatxu, eta orain eulatearrak zabalera, urrundik Mailik bildu eta frontisar dira. Bien tartera ostera ere Maitek, Nataleren keinua, Maitek eutxi, eta Mailik zabalera hanketara baina jaso Natalek. Txokoan beste dejada bat, pilotari segitzeko agindu dio oiuaren bitartez Maitek. Eramateko aukera izan du, baina azkenean iristeko denborarik ez dio eman, ezkerparetan biziki sartu zaio eta halakoetan eramatera joate hutsa ere arriskutsua da, pilota eraman gabe gera baitaiteke. Bai, baina tantondan ikusi da, zenbat lan inbar den bikote gorririk tanto sartzeko, ondu da momentu bat, ongi moitu duena pilota Maitek eta Natalek berak, hankatara jokatuz, hor Zabala eta txokoare nahasita, baina Mailik hor hanka oso bizkorrak dauzke, alde batetik bestea ibili da, baina arki eraman ditu denak, eta azkenen berakin tantoa, eta ikusten da Maia hundin da hola bikote gorrie eta kostako dela, hauei irabaztea. Eta etorri zaizki aukerak tantoa egiteko eta aurkariak behartzeko, baina hain dute defentsa sendoa ezen zaila baita hauei tantoa sartzea behartuagatik ere. Hori da, Mailik sekulako hankak dauzke ez, gozada da, nik beti gozatzet ez, kantxan nola moitzen den ikuste alde batetik bestea ze azkartasunekin mugitzen den, eta horrek beti ematen do segurtasuna hundie ez. Salduta utzi dute aurrealdea, baina aurretik atzera bidalien izan du jokoa
Maik Natale aurrerantz etortzen hasia zela sumatu orduko eta berriz ere aurretik atzera jotzearekin aski izan dute gorriek tantoa lortzeko. Ratzealdea ez zegoen erabat libre, baina guztiz babestuta ere ez, eta bide horretatik egin nahi izan diote min Nataleri atzelari lanetan ari baitzen aurrelari postua inori lagagabe. Eta ala lortu dute tantoa, pilota buruz gain pasata. Bai, nagusi momentu enten kantxan ez, gehiago izaten nahi die, abiadura horrekin mininez, eta bueno, egia esama merezita ez, momentuz aurretik. Eta berriz ere, lehengo lepotik burua, beste tanto bat gorrientzat, orain ere, Maik egindako jokaldi baten bidez, etorri da, gorrien 18. Bai, eta hori, esan duna ez, gero eta gehiago pentsatu, gauzak gero eta hobeki nahi izate hortan, presio gehiago zure burungan, eta nik uste gaur Natale gaizki pasatzen nahi dela ez, presio horrek erabat lotuta dauke, eta gero horrei gehitzen badiozo, Maili eta Amaia bikain nahi dela pilotan, beraien osongi iten, emaitze holaxedik joa ez. Eta ez da aurkari erraz aurreko kuadroetan Maili Barrokal hemen edozertarako gaitasuna badauka, eta aukera kaoko zuloan utziz gero, badakigu birritan pentsatu gabe, aprobetxatzera joko duela aukera duen lehen da biziko pilotakatik, orain ere bifareta ederra lortu du eta nahieran ari dira jokatzen. Bai, eta gainea hori ez, azkenen ikusita ongia izanen eta den ateratzen dela, eta sailkapen buruzua zenen horrek bururako sekulako konfiantza ematen do ez, eta konfiantza horrekin ari dela bikote gorri ere antzematen da. Beste jokaldia alegin bat, urrun utzi du Natale, baina azkenean ezin oraindik tantorik lortu, oraingoan zabalera jokaldia, baina baita hanketara ere. Natale galtxa, tartera gero indar handian Maik, beste bolea bat orain, eraman Natalek, berriz ere atzera, aurretik bolea defentsarako besterik ezin izan du erabili orain arte Maitek, pilota jaitsi hemen zerbait egin nahi du, eta nik ustamendik aurrera zirtze dozartz jokatzen ahaleginduko direla, aukera garbiak etorri ezarren Natale eta Maite, galtzeko ez zerrez baitute, eta zulo oso zabala dela kontuan hartuta, aukera garbiak izan ezarren tantoak hala lortzen saiatuko dira. Bai, saiatuko dira ez, zulo bat bilatze, baina egia da tanteoare garrantzitsua dela ez, alik eta tanto gehien egin beharra dau ez, gero berdinketak eoteko arrisku da olako, eta berdinketa bitan garrantzitsua izango da alik eta tanto gehien egitea. Puntu kopuru bera dute bibikotek, gero ikusiko ditugun Ruizte Infante Orbegozok eta orain lanean ari diren Aranburu Mujikak, baina gaur ezkinean dabiltzaera bat, saiatu dira, pilotaka da ez oso garbitan jokoa eramaten, jokoa erasoko bihurtzen eta behartuta, eta aurkariek behartuta sentiarazten, baina ezin izan dute defentsa lan sendoak eta gero etorri zaizkien aukerak ederki baliatu dituztelako Maik eta Amaiak, eta 26 hirugarrenez etorri dira aurkira, ez da erraza. Ez da meritu handi bikote gorrina ez, asko jokatzen nahi die, Maili bera oso ongi da pilotan, abiadura handik indabilki pilota eta mine egiten do, zuloa irikitzen do kantxan, eta hola da honen pilotari eta gainea atzelari oso sendo batekin, bazaile da aurre ikea, eta ikusten nahi da azkeneko partidutan ez, aldea ateatzen nahi diela gainea markagaiun, eta hor daude, eta hortik entzea lan zaila izanen da. Eta agertu dute, 6 partidatetik 5. puntua luketena? Bai, oso gertu ez. Okerra hundie behar luke gaurre 6. 6 jokatu eta 5. puntu hori ez erdi estea, eta gaina markagailu honekin irazten balin badu ere, esan diteke bikotenek, egia hankaterdi finalerritan eukiko dula ez. Zaila izango da, beste bikotek ikusita 3 puntukin, bigarrena 3 puntukin daula momentu honetan, beste 2 puntukin, hauek ja 5. eukiko lukea,
alde handie da ez, eta guainik ikusita ze gelditzen zaion txapelketari hankaterdi ia bikotenek finalerretan ukiko du. Eta ez da oso partida gogorra izaten ari eta bihar jokatu behar dutela kontuan hartuta hori ere mesedegarri izango da, gorrientzat. Bai, hala da ez, gero gaina ez sanpearrik ez da, baino fisikoki oso ongi prestatutako bikotea da, eta aitzakik ez dukiko bihar partidu jokatzeko. Beste tanto bat jokoan, Nataleari da, aleginak eta bi egiten aurreko kuadroetan jokoan hasi eta aurkariak nola edo ala behartzeko, baina denak eramaten dizkiete Larrizanarren Maik eta Amaiak, birritan behartu dituzte aurkariak txokoan barrena pilota moztuta oraingoan Zabalera indarrean deja da, bere burua lurrera bota eta kontrakantxatik eraman Maik, gero berriz ere txokoan moztu, baina azker paleta askorik aurkitu gabe. Eta hori lurrera joan zaio hankak geldian, nik uste bipareta egitera joan dela, baina... Baina nik uste ongi ikusi dela tantontan ez, zenbat jokaldion, Natalen eskutik kasu hontan Maili behartuz, baina zenbat pilota txarreta iritsi den, hor tanto aitea oso zaie dela Maileri berriz berretxiz, eta gero geixo ajustatu behar hortan txapazpira ez, eta gaurko dinamikan ikuste hoixe izan dela ez partiduna. Eta Maili ez zenean Amaia izan da, atzealdetik aurre aldera zenbaitetan etorri behar izan du aurreko tantoan, eta dendenak jaso ditu, batzuk oso larri, baina gainean izateak balio du hemen, tantoak jarrai dezan, eta hori lortu dute, eta gero azkenean nekatu eta ernegatu ere bai, urdinak daudena baino gehiago. Bai, hala da ez, ikusten zunen zuloik ez daula eta gainera minik ere ez duzula egiten, kosta egiten da ez. Non bilatu zuloa ez, bikote honeri momentu hontan, horratzain Amaia insende honda eta Mailik horra hurren erakusten duen defensarako bai erasorako gaitasunekin zaie da. Oraintxe utzi du eraman gabe bere lehendabiziko pilota, baina Amaiean galtzeak ere beste zerbait adierazten du sendotasuna eta bat galtzea ez da harrigarria izango. Hori da ez, hori eginen komentatzen oso partidu gehienetan behintzat oso pilota gutxik alduta damazkila ez, eta gaur horren adierazele guantxe aurrenekoa, eta ia 22. haine daukanen. Eta orain beste pilota baten bila jo dute Aitor Bernaola epailearen saskira, nik uste dagoenetatik berri bat atera nahiko dutela, bi erabili dituzte, gorriek kantxeratutako bizia batetik eta urdinen askoz lasaiagoa eta urrean ibili txikiagokoa bestetik, eta orain nik uste alako beste bat atera nahi izango zutela, baina aurrez ibili gabea. Bai, pixko bat saskin kantxan bilatu ezinen dabiltzen hori bilatzen balin badue, gaitzerdi ez, pixko bat joku aldatu, bestei igual eskun ainongi esartzea pilota, zerbait berrie bilatzea, ongi on leike. Gaizto eta baztertua, erantzun loratua izan duena, baina behar baino handiagoa goiko txapak erakutsi digu ez dela barruan izan Amaiaren erantzuna, baina sake honetan Nataleren pilota baztertzeko abildadeare aitortu behar zaio meritu guztia. Bai, hor sake hona izan da, eta errestoare hona zen, hor eskune harki sartu du pilota, baina goiko txapara aldein dio. 8 eta 21 bat eta pilota berria izateak ere hori du, ez ezaguna da eta behar bada eskuan ere ez da erabilita dagoena bezain gozo sartuko, eta alde horretatik ere min egin diezaiek eta aurkariei, eta halako sakeak aterata ere bai, beste sake gaizto bat Natalek. Bai, sake hona, goengoan bai, ezkerpareten bikain sartutako sake izan da. Partidaren hasieran halako bat sartu du, aurreko ere gaizto izan da, baina ez azken hau bezain beste ezker pareta aldera sartua, eta honek ere botean izan du agatxa. Antzeman dio Oian Orbegozok etorri denerako, hau ez da pilotaleku erabat erregularra atzeko kuadroetan, atzealdean zazpigarren kuadroan, eta beharroa da 6 inguruan ere badu irregulartasunen bat, boteak batzuetan halakoetan jotza gainera egin diezaiok pilotariari aurrez Amaiari egin dion bezala pilotak, eta
Halakoak ere kontuan hartu beharrekoak dira. Eta orain ari dira bestelako sentsazioa transmititzen eta bestelako joko bat plazaratzen urdinak eta gorriak behartuago eta erabat defentsa lanean sartuta. Bai, hor, pilota aldaketakin batea ez, saketik sake ona inda eta gero, abiadurakin pilota ibilita, lau tanto segidan itea lortu do bikote urdinek eta, gutxinez markagailua itxuratzeko bidea egiten duen, ez? Oso aurreratuta dituzte kontuak gorriek, bakarra besterik ez baitzaie falta, baina beste gorputzaldi batekin amaitu nahi izatea ere baliagarria izan daiteke urdinentzat. Sentsazio hobekin bukatzea bintzat urrengo partidu ibeide, positiboa denantzate. Maili Barrokal hemen agintzen hasi nahian, hien tartera pilota gaiztoa, Maitek azken unen arte itxaron eta makurtuta jaso, beste zafraldi bat atzera baina kantxaren erdialdera gainera etorri zaio baina hau ere ekartzeko, ez du aparteko eragozpenik izan. Bidean Maitek, Natalek atzera, eta Maiak eutxi eta sartzeko aukera kendu gainera, Natale Aranbururi. Maitek jaitsi, Barrokalek txokoan barrena, luze xamar jarri eta gero erdialdera, kantxaren erdialdera Maitek, Zabalera. Zabaletik azkerrera Maiak eta honengoan berak jokaldia. Pilota baztertu baina Natalek eraman. Zabalera Barrokalek, Aranburuk ekarri. Beste sake bat atzera Maitek jaso, orain ere jaitsi, Maitek ekarri. Keinu hona da, eta ez du behar beste baliatu, akaso Maiek horrengoan atzera, Maitek jaso eta orain ia partida guztian zehar gertatu den legez, erabat defentsan ibili behar izan dute Maitek eta Natalek eta ala jokatzea ez da erraza, bien tarterako pilota hori azkenean erdiratu eginda, baina jasotzeko aski denbora ez du izan Maite Mujikak eta 22garrena lortu dute beraz, eta 22garrenarekin batera 6garren txapelketako 5garren puntua ere bai jokatutako 6 partidetatik Maiek eta Amaiak eta partidaren titularra esaten hasi beharko bagina nagusitasun erabatekoa, esango genuke Mairen eta Amaiaren alde beti ere. Nik uste gaurko Amaietzez, nagusin dia diztan dila kantxan, egia nik aipatuko nukela igual bikote urdinen eunere ez dela izan ez, gehiago jokatzen badakie bikote bezala oso bikote indartxo osatzen du eta gaur naiz eta bikote gorrik primeran jokatu, nahiko ahulxeo ikusi ditu ez, hor utxegite gehiago pilatu ditue, pilotalekun edo pilotan ongi jarri ezinik, urduri, eta nik uste beraiena gaur emanez izanan pena eukiko duela, ez? Azkar partidaren zenbakiak errepasatuko ditugu. Mailik bat ere pilotarik ez du galdu eta egindako asko izan ditu atzean 4, Zabalean 2, moztuta 3 eta dejadaz buruz gain bibaretaz eta bien tartera beste bana ere bai. Zenbaki handiak, orotara 14. Eta bat ere galdutakorik ez horrek erakusten du zer nolako sarraskia egin ahal izan dieten gaur aurkariei. Atzean egin du bakarra Amaiak eta galdutako bakarra ere bakarra izan du eta hori ere ez da harrigarria bere joko sendoan oinarritzen bagara halako premisak egiten hasteko. Natalek egindako 5 izan ditu, 5 eta 2 sakez beste 3 eta atzean bat, eta galdutako 6 oso deseroso ibilidea gaur jokoan, eta behar bada partidan behar bezala sartzerik ere ez du izan, eta Maitek airez egin ditu bolea baliatuta 2 tanto, eta beste pilota bat ere galdu du, baina gaur hori azpimarratuko genuke, Maitek erabat defentsa lanean ibili behar izan duela, naiz eta luzimendurako bolea 2 eman dioten, aukera txiki bat, eta Natalek ere ez duela bere unik izan, eta oso urduri eta kantxan jarri ezin da ibili dela, zatirik handienean bukaeran behar bada suspergaldi txiki bat izan dute pilota aldatzearekin batera, baina hori ez da nahikoa izan, eta gainera oso berandu zenez gorrien markagailura itxuratzeko ale eginean bakarrik geratu da.
Bai, hola, esango nukenik ez, labur bilduz, gorrik beraien abikain, ohi duen modun txapelketa hontan, eta gaur bere mailatik bera bikote urdine. Eta berriz ere demostratu dute, zergaitik diren lider. Bai, dudik gabe, eta oso ongi die pilotan ez, gainea elkar oso ongi ulertzen, asko luzatzen, asko ematen, defentsa lanen ongi, eta erasoan bai ez, eta horren aurren, bestek espabilatu beharren gaude. Eta datorren asterako ere, Erne, zuek eta bihar jokatuko duten aurkariak ere gaur zertarako gai diren erakutsi ostean. Bai, hemen denantzat diarerio zaiek, baina, haizu, partidu guztik jokatu inbardie, guk guregan sinetxi beharra daukeu, partidura ateratzen zanen beti dago aukera 22 iristeko, eta, zergatik ez. Egin dugu partidaren analizia eta guazen elkarrizketasetera ea zer kontatzen diguten irabazleek eta galtzaileek. Hemen ditugu bi irabazleak, neskak gozatzen ikusi zaituztengo. Lan handia egin eta gainera aurkariak asko behartu dituzue partida guztian zehar. Bai, sekigun hasieratik partido zaila izango zala. Ze, maite gatzean boleaz defenditzetik atakera pasatzen da. Eta, gero ben atale gaurian azkenengo alditan oso ondo ikusten jaten. Eta, nik uste eta zeratik oso ondo sartu gazela partidan, eta, partida nahiko ondo jundala, eta beste punto batekin oso gustora. Ez dute beren eguna izan behar bada, Natalek eta Maitek? Nik uste gehixen bat izan dela gukin dugun jokoak, nik uste eta maia atzean oso ondo ibili dela, eta ni aurrean bizimo egiten ebala pelota, eta eurak igual inkomodu hau ibili dela, eta nik uste horregaitik izan dela. Pilota bizkor horrek lagundu dizu, min egiten? Sekigun saketik hasita azte zala partidua, eta saketik mina handi zain dutela, eskutik pelota bizirtetze gate, baina maitek atzean lan zaiak mandozku. Eta nik uste erakutsi duzuela, baita zeinen zaila den zuei tantoa sartzea askotan defentsan ibili behar izan duzue, baina batak eraman ez duenean beste ere gertu zegoen eramateko, eta lanak eman besterik ez dizkio zu egin bikote aurkariari gaur. Defentsan be ibili eta defentsan ikustu be oso ondo aritu zela, biok, amaia tokiranetan ikustu gaten, eta ni be txokuak eta kubritzen, eta nik uste lan ona egin dugula. Eta Amaia zuk ere eman egin diozu pilotari? Bai, sartu naiz ongi partidura, baina genikien aurkari gogorrak nituela, eta Maite oso ondo zebilen atzean, baina hasieratik ongi sartu gara eta Amaia arte ongi egon geha. Eta behartu zaituen eta nire ongi erantzun diozu? Bai, badakit nola jokatzen duen Maite eta nola sartzen den bolea hasta kontuz ibili behar naizela, eta uste dut ongi ibili naizela partiduan eta pozik. Lider zeundeten eta gaurko garaipenarekin are liderrago, eta gainera tanto kopuru positiboa lortuta horrek ere lasaitasuna emango du. Bai, oso pozik, azkenean irabazi ditugu partidua unitz, eta uste dut txapelketa oso egiten ari garela bikote moduan, eta ikusi beharko dugu hurrengo partiduetan nola jarraitzen dugun. Bihar hurrengoa, behar bada iraupenari dagokionez ez da oso partida luzea izan, eta horrek ere mesede bihar jokatu behar baituzue. Bai, hori berreskuratzeko biharko ongi nola ibili garen, baina hala ere bikote gogorra dugu aurretik, pasaen astean jokatu genuen haien kontra, eta aber nola aritzen garen. Pilotaleko ere desberdina da eta beste partida bat izango da. Bai, hori da. Ederki baneskak, besterik gabe, bihar arte. Esker. Hau besek irabazleen izak eta batoz burumakurrago Natale eta Maite eure galderei entzutera ere. Neskak saiatu zarete partida guztian zehar, baina ez da posible izan, gaur erabat nagusi izan dira, Mai eta Amaia. No ha habido manera. La verdad que queríamos, estábamos con ganas, pues como siempre, para salir a un partido, pues con ganas. Pero, pues bueno, yo creo que en todo el partido tampoco no hemos terminado de meternos, de gozar la pelota.
y ellas han salido pues muy bien desde un principio y solo nos queda pues aplaudirles. Porque ellas han hecho muy bien y nosotras, pues bueno, querer y no poder. Atzean izan zaituzte denbora tarte luze xamarrean Maite eta erasorako aukera gabe, Natale, bereziki. Sí, es que bueno, Amaia ha empezado también pegando bien y pegaba mucho, echábamos la pelota atrás, pero pues eso, cuando intentábamos buscar una jugada, pues no caía de nuestro lado y ellas han sabido rematar mejor cuando les ha tocado, nosotras a veces precipitadas o como queriéndonos quitar la pelota de encima y pues bueno, no era el día, la verdad que hoy no era el día. Pilota bizia erabiltzeak ere izan du zer esan horretan, gainera ere askotan etorri zaizkizue pilotak eta horrek ere ez du laguntzarik ematen. Bueno, la pelota era bonita también, la nuestra también iba bien, pero pues bueno, no terminar de colocarnos los pies un poco paradas, no hemos gozado, no nos poníamos nosotras, yo por lo menos no estaba bien, ya queríamos, pero pues no. Eta Natale zeu ere aurreko kuadroetan oinak jarri ezin da ikusi zaitugu frontoian, jarri ezin da bezala, ibili zara. Bai, saiatzen nintzen, baten egiten edo zerbait, pelota moitzen behaiei deseroso sentiarazteko, baina azkenen beti bukatzen genuen deseroso sentitzen. Ni nintzen ondo jartzen aurren pelotai, gehiago kentzea juten nintzen tantzea baino, eta hola gaizki. Ere, partida gehiago geratzen dira eta honi buelta eman dakioke. Bai, esperantza beti dago ez, eta haindikan partidu falta die, baina gutzako golpea izan da, eta hain aldean azkarrena hobetzea jun eta beste partiduta. Hori da, aurrengo partidan begira, aurrengo partidara begira jarri beharko zarete hemendik aurrera. Bai. Ederki baneska, galtxaburua. Bai, eskerrik asko. Hau esek galtzaien hitzak bereziki burumakur eta abailduta ikusi dugu Natale Aranburu eta ez da harritzeko gaur zer egiteko aukerarik ez dute izan eta Maitek berak ere aitortu digu partidan zehar frontoira jarri ezin da ibili direla eta hala jokatzea beti izan hori da zailago gaur mailabian lehendabiziko partida izango dute guztiek ezpada askok bai eta hurrengo partidetan buelta eman diezaioketen egoerari. Jera beste lau partida izango dituzte aurretik eta lanean segitzea tokatzen zaie. Bai, alaxe da ez, lau partidu lau puntu daude jokoan, bi baditue eta puntu asko die ez, begi dagoen bost dituela Maiek eta Amaiak eta sei lortzeko aukera Natalek eta Maitek ez, eta segi beharra daulanen, datorren asten beste puntu garrantzit jokoan eta gero batez ebe Maiten dakasun 7-8ko asteburu hortan uste 3 partidu dauzkala ez, eta hor jokatuko da beraientzat etorkizun hori eta bikote oso ona osatzen du eta lanen segi beharra dau. Hori da, orain 2 asteko atsedena izango dute eta 7 eta 8ko asteburuan hemendik 15 egunera izango dugu berriz ere haiek ikusteko aukera eta hau aztuta bestelako dinamika batean sartzerik izaten duten beti baita, ikuskizunari begira pozgarriago denak maila honean aritzea eta bigarren partida honetan ere Maite eta Nataleren egoera berean diren beste bikote bat ikusiko dugu lanean, Ainoa eta Oianak osatutakoa hauek ere puntu bat gehiago dute, aurreko asteko ere gehitu behar baitiegu, 3 dituzte hauek eta gaur laugarrena lortuzkero, 3. postutik bigarrenera egiteko aukera izango lukete, zuek atzean utzita. Bai, hala da ez, beraiek laugarren puntue eskuratzeko aukerakin, Oiana eta Ainoa, hor bigarren jartzeko aukera honakin, eta, Oskoz eta Naroa Agirrentzate garrantzitsue ez, bete-beten sartuko liekelako ere 3 puntukin, hor sailkapenen eta Ainoa eta Oianakin berdin du, orduan 3 eta 4 arteko partidue eta ireki egoengoan ere. Eta lehia zuzena. Lehia zuzena hori da ez, batez Oskoz eta Agirre beraiek berdintzeko Ainoa eta Oianakin eta Ainoa eta Oianak aldiz, hor 2 puntuko aldetxoa zabaltzeko Leire eta Naroakin. Ea zer gertatzen den, partida gogorra izan daiteke eta behar bada kantxaratzen duten materialaren arabera atzeko kuadroetan eusteak ere garrantzia izan dezake. Bai, batez Ainoak bakiusaketik minengo dula ez, hor batez atzealden atzekalden jarriko dulako pilota eta gero peloteoan ikusko duzen gaientzen den.
Azkenengo beroketarik egiten ari dira lau pilotariak, azkar errepasa ditzagun, euren datuak partidan bete-betean sartu aurretik. Leire Oskoz da laukoteko gazteena, 17 urte ditu eta nafarra da, Lanztarra, 21 urteko Naroa Agirrez estoarra izango du lagun atzeko kuadroetan, eta aurkariak ere adin bertsukoa, bata behintzat, Ainhoa Ruiz de Infante, Naroa baino 2 urte nagusiagoa da, 23 urtekoa, eta ez da hemendik oso urrutikoa, Otxandigarra, Arratiarra, eta atzean, Oian Orbegozo, 29 urteko Azpeitiarra izango du lagun. Partida polita izan daiteke eta behar bada hemen diferentzia marka dezakeena Ainhoaren sake bizia izango da. Ba, idudik gabe ez, sake bizi horrekin mina hundi egiten du, gaina, bueno, errestoan Naroa normalen ongi moldatzen da ez, baina bigarren pilotakadan Ainhoa oso arriskutsue da, eta gaur, bueno, ikusko du zeinek asmatzen duen ez, eta, bueno, gero bikote gorrin joku ere ikusin beharko da gaurkoan zein den. Epaileak deika ditu lau pilotariak, honek esan nahi du, une batetik bestera joango direla, jendaurreko aurkezpena egitera, Oskoz, Agirre, Ruiz de Infante eta Orbegozo. Pilotak saskira eta pilotariak epailea lagundutela zaleak aurkeztera, zalei oles egitera. Eskuak altxa dituzte gorantz, hoi bezala ohiturari jarraiki lau pilotariek eta orain txapagora Aitor Bernaola Bizkaiko Pilota Federazioko epaileak, sakeak Leire Oskozenak izango dira hasieran, lehendabiziko bintzat Oskozek aterako du. Txaparen kolore gorriak hori eman nahi izan baitigu aditzera. Eta jazte pilota kantxaratzen duten, behar bada urdinena bezain bizia, urdinak atera dezaketena bezain bizia ez da izango. Baina hemen atzean eustea izango dagakoa eta Ainhoari aukera garbirik ez uzteak ere izan dezake behar bada, zer esana. Ba, eta saketik Leirek azken aldin asmatzen badaki, hor pixkat zabale xeo joaten da, eta zeharkako posturekin ezkerparetan oso ongi sartzen do pilota, eta asmatzen badore hor saketik ere mine indezake. Hasi da gaurko bigarren partida, Leire Oskozek ateratako sakearekin, erdi-erdikoa arazorik bat ere gabe jaso du Oiana Orbegozo, gero berriz ere aurretik atzera, Oianak jaitsi eta gainera indarra eman, txokoan zerbait egitearen hor dejada egin du Oskozek, baina oso jarrera behartuan, berriz ere txokoan utzi eta atzerik aurrera etorri behar izan du pilota eramatera Naroa Agirrek, bolea aztu eskuan behar bezala sartu, baina iritsi da frontisera eta gero gainera bota dio pilota Ainhoari eta eramaterik ez du izan, hor Bizkaitarra, Otxandigarra behartu dute eta hala tantoa lortu. Bai, hor Naroa oso ernez, aurrealdea, ba, bueno, asko hurbiltzen den pilotarik da, defentsa lan hortara ba, lagune, bueno, hor laguntzea eta goaingoan ba, igarri indio, ez gerrez indun dejada horrei, eta gero ba, bueno, aukerako pilota galditu zaio eta Ainhoari gainea botata tantona. Bat eta huts, Leireren bigarren sakea izango da hurrengoa. Ezker paretara gehiago arrimatu aurrekoa baino Oianak jaso eta beste sake bat atzera Naroak. Azpeitiarrak eutsi eta gero zertxo behit bere tokitik aterarazi, atzera ekarrarazi Leirek Ainhoa, baina zertarako aukerari gabe utzi du gero Bizkaitarrak pilotari altuera eman izanak. Atzelariak protagonista, pilota luzatzen. Leire sartuko da bien tartera luze, Ainhoa berriz ere atzeraka dator, iutarditik bien tartera luze hasten du, Ainhoak Naroari gainera bota nahiko zion zidurrenik, baina ongi jaso du eta pilotari altuera eman ere egin dio gainera. Berriz ere hanketara, deseroso sentiarazi nahian aurkariak une oro urdinak eta hor aurrera etorri eta pilota mozten hasia zen Oiana, baina erabat txapazpira joan zaio. Bai, aukerako pilota ez, hor gaina Ainhoak bete-beteko pilota utzi dio, Ozerriteko ere pilota ona zen, eta bueno, engainatzea lortu du ez, aurreneko pausue Naroak jatzea mana zeukelako,
eta moztu eta oso ongi biltzen da Oianare hor, eta mozten duen min egiten du ez, baina goengoan bai txapazpira joan zaiola. Eta aurrera etorri da, eta horrek behar bada pentsaraz ez diezaiekeen aurkariei jokaldiren bat egingo zuela, baina gainean izan balitz behar bada erreakzionatzeko tarterik gabe utziko zituen, baina Leiren eta Naroaren onerako ez da gainean izan, txapazpian baizik. Eta orain beste tanto bat jokoan, orain ere Ainhoa jokoan astu nahian eta Leire urrundik sardaldina alde egin zen une oro. Oianak bien tartera, ezkerrez sartu da Naroa, baina gehiegi behar baino gehiago harrotu du pilota, bat eta bi. Bai, ongi etxita ez, botan tontan hiru pilotak da oso ongi etxitxo Oianak, hor mine egiten du indarra hundiz jasten dolako, Naroa, ongi jarrita zeon, eta nik uste Ainhoari kentzea joan dela ez, horra zuloko pilota utzi beharren bat atzerazio pilota jarri nahien, eta hor gehiagi harrotu du. Eta bat eta bi, orain atera da ahal izango dute beste pilota bat, eta honekin nik uste Ainhoaren joko bizi horri eraginkortasuna atera nahian izango direla urdinak. Bai, sakea ikusko du ez, nolako egiten du, baina normalen mine egiten du saketik. Bost eta erdidik estu duten, zerki bildu du. Eta altuera eman gainera pilotari Naroa Agirrek, oraingoan frontik zerbikoa, baina hanketara bideratu nahian bidalia, beste sake bat atzera, ezkerret sartuko doian azken dunean pauso pare bat atzera egin eta gero, txokoan barrena moztu Leirek, Ainhoak jaso, eta gero Zabalera Naroak hori ere badu, askotan pilotaren norabidea alda dezake, eta nik uste saiatu dela. Hor Ainhoa deson sentiarazten, hau ere Zabalera, Zabal aldera zertxo bait, eta azkenean gainera etorri zaio Oianari etzegoelako kokatuta, eta behar bezala kolpea tiratzerik ez, jo bai, baina azkenean ez behar besteko indarrarekin. Hori da ez, goingoan Naroak moitu du nik uste pilota osongi, Zabala earki bilatuz eta indarrez pilota mugituz, eta hor Oianari gaine etorri zaio ez. Eta aukera garbiak baldin badira hori egiten daki. Naroa Agirrek eta behar bada horri ere erne ibili beharko zaizkio urdinak. Ba, izalea da Zabala bilatzen eta oso egiten duen jokaldie da, eta bai mine egiten du horra jarriz pilota ez. Ongi ezkerreratu orain, Oianak eraman, txokoan barrena luze Leirek eta gero Oianak ezkerretik Zabal aldera. Naroak espero baina bote txikiago egin dio pilotak, baina moldatu da, eta gainera dotore astindu du. Beste bat alakoxea, ez eta irtera txikiagoa izan, eta pilotalekua ez da erabat erregularra, tarteka arrasto makurrak badituelako. Eta orain hor erdialdetik Zabalera jokaldia egiten hasi da Oiana, urruntziren Leire eta Naroa, Leire ezkerraldean zen, txokoa zaintzen, eta nahiko atzean Naroa, eta gainean izan balitik uste hor nahasiko zituzkeela, eta inor abiatzeko eta nakaso Leirerentzako zatekeela pilota hori, baina aurrekoaren antzera hau ere ez da gainean izan. Zanketa mozten abile da eta amine egiten du ez, ematen dion abiaduragatik, baina gaurre bikaleia ikusi dizkio ez, modu hortan tantoa iten saiatuta. Sakea ezkerrera eta ongi baztertua. Frontisar dira luze orain, Oianak jaitsi, Leirek eraman eta Gaizto jarri gainera. Eta gero Ainhoak atzera, eta baita Naroak ere, eta ez dakit, hori zeuek jakingo duzuen euk baino beto, baina esango nuke txapelketa honetan zehar sakeak baztertzeko garaian hobekuntza egin duela Natalek ezala Leire Eusko Zeberak ere. Bai, hor sake mota ezberdinekin ez, igual Zabaleragotik eta besoa sartuta, baina bai, hobekuntza horire iarri zaio, eta gero, tantoro garrantzitsua da. Eta deseroso dodiena orain Ainhoa da, Zabalean birritan egon behar izan du, hasi da, kantxaren erdialdera etortzen, baina gero berriz ere erdialdetik libre zegokeen Zabalera bideratu dio jokoa Leirek burutsu, eta hala lortu dute
euren bosgarrena Agirrek eta biek, eta beste tanto hon bat Leirek, oraingoan lehen Naroak egin du berak, jokoa mugitu eta aurkariak bere lekutik bat atera. Bai, bikote gorri esendo hasi da ez, beraien ongiten, elkar ongi hartuta eta oso serio, eta momentuz, markagailun aldetxo txiki batekin. Eta lautandoko zuloa zabaldu dute, eta seguruago ikusten dira kantxan Ainhoa eta Oiana baino, Ainhoa oraindik ez baita hasi. Jokoan hor bien tartera bideratu du pilota Leirek, eta nik uste Ainhoak Oianarentzat hobea zela uste izan duela, baina azkenean txosta joarazita erdirantz etortzen hasi delarik pilota Ainorentzako espailitzan geratu da, eta azkenean ez botak ez besteak eramaterik ez dute izan, 6-1 eta eten beharra ikusi dute eta partida garaia proposean geratu dute. Konturazerako bostantoko zuloa zabaldu dutelako markagailuan Oskozek eta Agirrek 6-1 jarri direnean. Bai, aurreko partidun esan du ez, garrantzitsua dela behintzat aurretik jartzen den bikoten sentsazioek pixkoat apurtzea ez, oso ongi hasi dielako oengoan bikote gorri ere, kantxan ongi jarrita eta beraien onginez, eta urdinek urdurixio ez. Orduan, oain elkarrekin hitzein eta pixkoat, ratxa txiki hori hautsi nahien ikusko du ez, etekin ateratzen dio. Bestela ere aurrez ikusi dugun tantora bueltatu eta bien tartera bideratzen diren pilota horiek zalantzazkoago izan daitezke. Gainerakoak baino, eta azken horretan lortu du helburua Leirek. Ainhoan hastu du lehen da bizi Oianarena izan zitekeela pentsatu duelako edo pentsarazi diolako, eta Oianak ere azkenean txosta izan dela medio eramaterik ez du izan, eta zalantzak eragin dizkie biei halako jokaldi molde bat egiteak. Bai, hor sorte pixkoatekin ez, txosta justo jo azken momentun, eta batak bestek joko zulakoan eta alderantziz, hor zaiei jarri zaio azkenen Oianari. 6-1 markagailuan, Naroa Agirrek oraintxe pasadio pilota aurkariek berari pasa ostean aurrelari lagunari, Leire Oskozi eta lantzekoak zarnolako sakea ateratzen duen. Ezkerpareta bilatu nahian eta gainera aurkitu ere egin du. Aztertu egin zaio sakea Oianari baina jaso eta gero txokoan barrena luza jarri. Aurrera etorri da Oiana pilota altxatzera eta orain Ainhoak izango du egintzen hasteko aukera. Bien tartera jaitsi, gainera etorri zaio Naroari, baina arazori gabe jaso du eta gero Oianak berriz ere aurre aldetik atzera, lauterditik ezkerrez Naroak jaso. Oteari itxaron eta bien tartera Otxandiokoak berriz ere jaitsi, hau hobea da eta baita zehatzagoa ere oso jokaldi ona. Erdialdera begira zegoen Leire eta abiatzeko aukerari gabe geratu da. Naroa etorri da atzetik, pilota jobai, baina azkenean eramaterik ez, indar handia zeraman eta baztertze hutsarekin sarraski egin dakieke hor aurkariei. Eta hori egin dio. Bai, jokaldi modu hortan niten oso abia da Ainhoa, ez? Abiadura hundikin niten du jokaldi hori oso zaila da defenditzeko gainea. Joaten bazare, maten du hortzaudela, baina hainbesteko abiadurakin niten du zaila dela altxatzeko, eta, oso jokaldi ona. Eta orain zalantzati zein pilota atera erabakitzen izan direnean, behar bada pilota bizi bat baino gehiago izango da, urrez atera duten hori ez dakit, aterako zuten zalantzak berak guri ere zein atera duten hautsardi oso esateko gogorik zedukitzea ekarri baitigu, behar bada berria izango da, zalantza egin duzen erako. Bai, molitek egoin bote egiten duen jarriko diu, bisixoa dela nik uste, eta oso sake hona zen ez. Aurreko ere bizia zen, baina ez honek bezain besteko irteerarik eta nik uste biziak Ainhoa Ruiz Infanteren jokoari mesede egiten diola edo egin diezaiokoela jabetuta aurrez atera dutena Motel irudituko zitzaiela eta horren ondorioz jo izango dutela epailearen saskira are biziagoa den bigarren honen bila.
Atzera eta zertxo bait zabalera ere bai Ainhoa Ruiz de Infantek, aroak jaso azkenean boteri itxaron dio eta zertxo bait aurrera etorri da Ainhoa, oianak jaitsi, onna da, eraman Leire Oskozek eta gero berriz ere azkar asko etorri da aurrera, berriz ere pilota moztu eta atzetik aurrera abiatzen hasi da Naroa, baina eramaterik ez du izan, 3 eta 6. Eramateko beste jokaldi gaizto bat, Ainhoak egin duen azken hau. Bai, hor mina hunditzen du ez, hain olako abiadurakin jota gaina, osongin hasten du batzutan dejada azkarra, beste batzutan pixkat ezker pareta bilatuz txostan bile joan, beste batzutan atzea xio moztuta, atzelari aurren harrapatuta hankata jokatuz, orduan beti lantzaiek izaten di horre jotaik eramateko. Eta horrez gainera, jokaldi moldeaz gainera abiadura ere garrantzitsua da eta honek eman ohi dio normalean, abiadura egin ohi dituen egin ohi dituen jokaldiei. Bai, batez bikote urdine bikote indartsugoa da ez, abiadura hundikin ibiltzen du pilota eta hori antzematen da kantxan. 3 eta 6 eta purka-purka badatozkie gainera, Ainhoa eta Oiana Oskoz eta Agirreri eta hori behar dute. Tanto sortaren bat egin, orain arte gorriena izan den aginte makila ezerestean uzten ahal egin du eta eurek erasoan hasi eta hori lortzen ari dira azken bolada honetan Ainhoaren jokaldiek eta pilotak eta indartsuek hartu baitute protagonismorik gehien mailabia lehena pilotaleku honetan, orain ere hasieratik aurkariak nahastu ditu Ainhoak lehen da bizi eta gero atzean zuloa bazegoela konturatu bezain pronto, bertara bideratu du pilota eta aurretik atzeraka abiatu bada ere eramateko tarterik ez du izan Naroa Agirrek. Bai, batez ikusten da pilota batea duenetik ez, abiadura gehixio eman da mineiten nahi diela eta azkeneko tanto hauetan nagusitzen. Hori behar duten ikuste bikote honek ongi funtziona dezan Ainhoaren joko bizi horrek eta abiadurazko horrek kantxan egon behar duela nahita nahi ez eta behar bada deserosoago ari gara ikusten abiadura horren eta joko oldeon horren ondorioz Leire eta Naroa atzeragotik lan egin beharrean eta ere bat defentsan murgilduta. Bai, atzaixotik bat ezen Naroa Agirre ez, hor leheno bi kuadro aurre esio zebilen eta erasorako aukerakin, guain pilota honekin defentsa lanen gehixio ez. Eman egin dio baina, bost eta erditik gainera etorri zaio denari ekartzeko eragozpen handiegirik izan ezarren, Leire aukerakoa zuen, azpitik sartu da jokaldia egitera, baina txapazpian geratu zaio ez zukeen aukera txarra, baina halakoak azpiko posturatik betik egitea beti da arriskutsuago goiko jarreran jota egiten direnak baino eta kasu honetan horixe pasa zaio. Dejaba aukera ona zen, baina ez jokaldia egiteko hartu duen autua. Bai, hor itzulika batzutan Oianak hor erdi utxen jotzen duen pilotaik altxatzea zaila da ez, hor erdi itzulin erortzen die txapan gainea eta ustez jarrita zaude, baina gero azken momentun bote txarra iten dizo ez. Eta sake hau ere loratua eta ibili handiko pilotaren ondorioz asko atzeratua eta gero aurrean aukera geratu zaio Ainhoari jokaldi egiteko eta berriz ere ez du barkatu seina eta lehen da bizikoz aulkira dator Leire Oskozek horretzarako beharra nabarituta Naroa eta biek eta lehen urdinen erabakiaz esaten aritu bagara ona zela eta beharra eta garaia bazutela partida geratu eta etenalditik bueltan onbideratzen ahal egintzeko beste horren beste esan daiteke orain gorriek hartutako deliberamendu honen inguruan ere. Bai, azkenen 6 eta bat hasi die markagailun eta guen ja, seinakoa lortu du ez, pilota aldatu duenetik nagusi kantxan, batez Ainhoan joko boladakin ez, pilota ongi moitzen eta jokalditan asmatzen, eta gorrik inkomodozio kasu honetan. Botillero ere badute aulkian Oskozek eta Agirrek,
Leireren aita Ismael dute, hor aholku emaile eta saiatuko da. Eskak onbideratzen eta ongi joka dezaten behar diren aholkuak ematen. Bai, beti konfiantza duzun norbaitek kanpotik hobek ikusten denen esatea ez, nola jokatu behar den eta zein, beti lagungarri izaten da eta ikusko du baliogarria den bikote gorrintzat. Altxarazi ditu aulkitik Aitor Bernaola epaileak 4 pilotariak eta Naroak Ainoari pilota eman bezain azkar. Ekingo dio korrikalditxoari Bizkaiko pilotariak, Otxandioko pilotariak. Badator sakera, atera du eta luze jarri. Hau gainera etorrezekioken, baina azkenean txostak kendu dio. Abiadura puska bat pilotari. Eta hor gainera etorri zaio eta nola edo la pilota gorputzetik aldendu nahi izan du. Naroak azkenean eskuan kateatu ere egin ote zaion esango nuke. Eta piritaka kanpora joan zaio. Bai, erasorako baliatu nahi izan duen ikuste ez, Zabalea hor luze jota mine inez, baina goengoan gehiegi kateatu zaio eta Zabaleragi joan zaio pilota hori. Hauxe izan da berak galdu duen bigarren pilota eta partidan lehen aldiz jarri dira aurretik Ainoa eta Oiana, bebetik sakea eta abiadura berberean, naiz eta ibili laburragoa izan azkenerako pilotak berak, Pumpagoran indartxu eta hanketara, Zabalera Leirek ere eta gero hor ia lurretik sartu behar izan du Ainoak pilota eramatera. Eta behar bezala biltzerik ez du izan. Osko zen merituen ikuste ez, horre, Ainoak txokorako autue inezeuken eta hor kontraerasoan Zabalea berriz bota dio eta tanto ona Leiren eskutik. Zabalean egindako bigarren tantoa izan da Leire Oskozen azkena eta orain sakea berreskuratuta aurrera egiteko gai izan daitezken zazpinako berdinketa markagailuan eta beste sake arro bat Leirek gainera etorri zaio Janari baina nola edo ala jaso berriz ere nafarragatzera Azpeitiarrak ekarri eta Zestoarrak berriz ere eman eta atzean agindu orain agintzera pasa ezin da dabiltza Ainoa eta Oiana. Oskozek jaitsi, labur pilota txoko inguruan laga Ainoak herriz ere indartxu moztu eta tanto hemen abiadura aldaketa egon daiteken bakoitzean urdinak izango dute tantoa egiteko aukera gehiago eta berriz ere pilota moteletik bizira egingo du partida honek. Beste moztutako pilota hon bat Ainoak. Bai, hor mineiten nahi da ez, txokoan momentuz defentsalan hortan ezin asmatuz, edo tantoak onginez eta lortu ditun gehienak hor dauzke lortuta. Eta berriz ere pilota biziarekin abiadurari atera nahiko diote etekina. Urdinek hemendik aurrera, sake luze eta arroa gainera etorri zaio konturatzerako eramateko gertu egonagatik ere Naroari, Oianak atzera, ote arroa egin du gainera pilotak, baina aurrekoak ez bezala honek ez du ezustean harrapatu. Atzelari Zestoarra. Ezkerreratu nahian Naroa pilota bertatik atera eta aurrekoak bezain beste ez du harrapatu gero ezker pareta eta orain pata zein bestea pilota atzean utzi nahian aurrelariei jokorako erasorako aukera garbirik ez etortzearren herria sartuta aurrealdetik atzera Ainoak, Naroak eutxi eta berriz ere txosta jo izanak kendu dio abiadura nahikoa pilotari. Oianak jaitsi, Leirek jaso, Ainoak ezker pareta ingurutik atera eta berriz ere norantz aldatu ezkerretik Zabalera hanketara bizi jokatu du Oianak, Leirek jaso eta beste sake bat aurretik bitik bost eta erdi ingurura Ainoak. Naroaren erantzuna frontisera iritsi da, oraingoan txokoan bertan utzi du pilota. Ainoak eraman, berriz ere txokoan Naroak, baita Ainoak berak ere eta aurretik atzera, baina indar txiki-txikiarekin.
Oskozek bien tartera bildu eta pilota zaila izan zitekeen Aiarri, berriz ere txokoan utzi. Ainoak ezkerrez jaso. Eta Naroak atzera. Ruiz de Infante da orain atzelari beharretan. Oskozek zabaldu. Horre Gozok bildu eta horre pilota Gozoa gerazekioken Ainoari ez du behar bezala baliatu atzetik aurrera. Etorri ondoren eta horre eranman gabe geratu da. Oiana Horre Gozo erantzudea bakarrik joan da eta ez dio behar beste indarrik eman gainean ikizan nahi baldin bazuen pilotak indar handiagoa beharko baitzuken. Bederatzi eta zortzina markagailuan, zuzendu bitzagun kontuak markagailuarekin batera. Oso tanto gogorra. Tanto gogorra eta behar bada hemendik aurrera, lehen esan dugu, arlo fisikoari dagokionez behar bezala prestatutako pilotariak zaretela, baina ala jarraituz gero behar bada ausko fisikoak, arlo fisikoak ere zer esana izan dezake partida honetan. Polite ez, egia da horre Ainoak defentsa lan handi indula ez, horre txokoan eraman duen pilotarretzeko modukoa izan da, Naroare hor tarten nasita eta gero atzea bota duen hortan, Oianari indar pixkoa faltaz izan zaio ez. Erdiko sakea Leirek, bikain erantzun dio pilotari Oianak eta gainera aukera garbirik gazti gauzi. Aurrelari Lanzarrari. Bingen tartena Naroa, gaina ezker horma handia jota. Zertxo bait zabaleratu da pilota. Oraingoan aurretik atzera pilota kada bizia Ainoak eta botearekiko distantzia. Ezin izan du behar bezala neurtu aurretik atzeraka zioala Naroa Agirrek. Beste sake bat Ainoak eta urdinentzat bederatzigarren tantoa. Bai, alaxe da ez, ikusten da, beste bisitasun baten ateratzen dela pilota ez, Ainoak esku esartzen dionen, eta guain, Naroa nahiko aurrentze honez eta ia gainetik pasatu do. Bederatzi eta 8 eta pilota bizia kantxan dagoela hartu behar da aintzat hemen gorriena balitz, gorrienarekin ari balida kaso iristeko denbora emango baitzion Naroari, baina pilotak ibili handiagoa luzeagoa egiteak zolan ez du laguntzen pilota eraman behar izaten denean atzeraka azkarrago etorri baita, baina alakoetan pilotak azkarrago egin ohi du bidea pilotariak baina. Eta orain berriz jokoan hasten aurreko kadroetan Zabaletik Ainoa ikusi dugu eta berak lortu du helburua. Zabalera ezkerzearra etzen txarra Leirerena, baina kontraeraso batekin, kontraerasorako bejada batekin baliatu nahi izan du jokaldia egiteko aukera Ainoak eta bikainatera zaio 10 eta 8. Bai, kontraerasoan abile da eta jokaldi hori askotan ikendo ez, eta defentsatik tanto ikia pasatzen da askotan, eta gainagoen konfiantzakin ikusteta Ainoa ez, ongetorri zaio hor tanto batzuk lortu izana, eta nik uste guain hor aurrekalde hortan nagusi sentitzen dela eta konfiantzakin diardula pilotan. Sake arroa eta luzea ostera ere, erantzunik gabe geratu dena gainean izan da, baina bote kontrakantxan egin du pilotak da horrek, 11 eta 8 beste sake luze bat, eta hain atzetik lanean aritzea ez da erraza, eramateko lanetarako. Ez, hor, naiz eta eskubira sakatu pisue bat zeuken pilota horrek, hemen atze alde hontatik ez erreza erresa, eta eraman gabe gelditu da sake hori ez. 11 eta 8, beste sake luze eta arro bat Ainoak izan du eskua sartzeko aukera. Naroak ia atxeden zetetik eta gero bien tartera bideratu du Ainoak aurrera etorri eta aurretik atzera gerria sartu eta pilota luze erabili nahian, baina asmo berarekin jo du azken pilotaka da Oiana Horre Gozo, oraingoan altuera handiago eman dio aurrekoetan baino Azpeitiarrak eta berriz ere frontis erdiko pilotaka da Zestoarrak. Ainoa sartuko da berriz ere. Txokoan barrena luze eta abiadura handian. Eskutik atera oizaion legez. Frontis erdiko orain azpitik eraman
Naroak, txokoan utzi du Ainoak baino laburrago Oianak, Leirek jaso, eta berriz ere pilota mozten hasi da. Ainoa, Oskozek ekarri, Orkaria behartu, baina ez din tantorik ardietxi. Berriz ere antzeko pilota bat Naroak bien tartera, eta hau ere ezker paretaren ingurura baztertua Oianak jaso, eta Leirek kantxaren erdialdetik zabal aldera edo, Oianak mugitu beharra izan zezan, iritsi da pilota frontisera, zabalean abiadurarekin deja da Oianak, eta gero berriz ere aurretik atzera, pilotarekiko tartea, ongi neurtu du kasu honetan, aurretik atzera etorri denean, Naroa Agirrek bien tartera Oianak, eta Oianak ez, Ainoak, eta azkenean Leirek eramaterik ez, tantoa luze eta gogorzi joan, eta behar bada nekearen lanak ere izan zitezkeen horratzera etorri da, baina pilota eramateko prest zegoen Leire, baina azkenean nekeagatik edo eraman ezin da geratu da. Bueno, horre eukitu ez, aukerak Naroak ongi bazartutako pilota batzuk, baina Oianak oso ongi atera ditu ezker horrekin, eta, bueno, mine egiten ari da bikote urdine ez, eta gorri pixkatzulo hortantik ezin atera, eta, bueno, momentuz urdinek lautantoko aldea markagailu. Eta pilota aldatzen hasi direnetik hobeto ari dira. Bai, bisixegoa da, eta badakiu indarrakin mine iten badakiela, igual gero pelotelan ez da beste antzematen, saketik hemen oso luze da bilki pilota Ainoa berak, eta bueno, momentuz eraginkorrago bikote urdine. Eta horrek askotan tanto egiteko aukera gehiago utz dezake sake bueltan, pilitaka azkena Naroaren azken erantzuna iritsi da frontisera, baina oso behartuta ari behar izan du. Azken bolada luzean atzealdetik, ia 7-8 azkenean ere publizitate olek tartea utzi diote, baina ez da kaso harken nahiko zuten bezain zabal edo handia, eta horrek azkenean beti desesperora eraman dezake pilotaria, aurrean aukera gehiago orain bere buruari bikote burdinari goitzaizkio sortzen. Bai, hor saketik hasita bigarren pilotaka da oso aurren helditzen zaio Ainoari, eta hor mine egiten ari da horrik momentu honetan defentsa lanen, eta bueno, ikusko du ez, buelta emateko gai dien. Aulkidik zutitzeko agindu eman die Laurei epaileak, azkenengo tragoxa egin dio Urbotilari Leire Oskozek, eta une batetik bestera izango da ondorengo tantoa jokoan. Pasadio Naroa Agirrek pilota Ainoa Ruiz de Infanteri, eta badator Otxandiokoa sake ateratzera, eragin dio puntu pilotari eta jarri du. Ondorengo tantoa martxan, Naroak ia zazpitik eraman, eta atzetik aurrera azkar etorri da, bote traketxa egin dio pilotak Ainoari, eta gero Leire gazera, hau ere ez da parte honeko punta izan. Naroak tartera jaitsi, eta pilota zertxo bait bazartu nahian ibili da. Oraingoan ere antzeko zerbait egin du, baina ez du rekoak beste ezkerpareta harrapatu azkenengo pilotakadak. Oianak luze eta atzera. Naroa sartu da ezkerrez. Oianak ezkenun ere arte itxaron, eta horregatik behar bada zertxo bait baztertu zaio. Eta gero bien tarteran jarri du pilota Leirek, eta Ainoa abiatu ezin da geratu da, eta abiatu nahi izan duen erako jada pilotarantz etortzen hasia zenez Oiana. Ez dein abiatu, eta Oianak ere kolpea tira badio ere eramaterik ez du izan. Hor bizkoat dudein duen ikuste ez, zein sartu Ainoak berak emateko pilota bazen, eta Oianari azken momentun hor utzi dio pilota hori, eta segunduko duda hori nahikoa izan da ez, txapazpira botatzeko. 9:12 berriz ere boteak berak aditzera ematen digunez gorrien pilota etorri da kantxara, hor bolea ez du eskuan behar bezala sartu Naroak, eta ez dinera eman, eta berriz ere une oro egiten ari diren bezala, edo saiatzen ari diren bezala atzelaria kargatu dute. Bai, hor gainetik pasatzen saiatu da, normalen bolea ona dauken Naroak ez, baina eskun sartu beharra dago hortako, eta guengoan
ez da olako ikertatu. 13 eta 9 eta berriz ere Urdinen jokoari hobeki egokitzen zaion pilota bizia kantxara, berriz ere 8tik lan egin behar, kolpea tira bai, baina ez txapa gainerako lan indarrekin. Bai, nik esango nuke guain pixkoat bikote gorre konfiantza galdu dula, ez? Hasiera oso ona eman dioa, baina bueno, hor konturatzeako aurretik jarri zaizkie, eta guain berriz, beraiek daude, ez? Hor etzetik aurrako bide hori ezin inez. Lehen itzuliko partidan lekun berrin jokatu zutenean ere behar bada pilota leku horrek Ainoaren jokoari mesede handiago egin ziezaioken eta halako zerbait pasa zen. Leire eta Naro hasi ziren hasieran aurretik eta gero markagailuan bat egin ahal izan zutenetik aurrera Urdinek erakutsi zuten joko hobea, pilota lekuak berak zertxo bait lagunduta behar bada eta gaur ere halako zerbait ari da gertatzen. Bai, hala da ez, hasiera ona emanagatik bigarren tarte honetan hobekei da bikote Urdine eta ikusiko du gai den bikote gorri egoerari buelta emateko. Atzelariak lanean, lautik bien partera Naroak aztertu nahian, une oro ez da txapa gainera iritsi Oianaren pilotaka da hor behartuta sartu behar izan du Naroaren pilotakadaren merituagatik eta azkenean ez da gainean izan Oianaren defentsa erresto hori. Bai, ozta ez, eta Leiren onerako ez, hor gainen balimazen oso zaila izango zelako defentsarako. 10 eta 14 ez da tarte zabala eta orain berriz ere pilota aldatzen ikusi ditugu, Oskoz eta Agirre eta honek esan nahi du beste tanto sortzaren bate eginez gero zalantzak eragin diezazkieketela. Bai, asmatu marko lukea pixkoat ez, saketik hasita eta gero dituen aukeretan. 10 eta 14, aukerak baliatu behar hori ez da erraza. Ainoa Ruiz de Infante aurrean denean, erasorako trebetasun handia baitu Bizkaitarrak. Urrundik Leire Oskozek eraman eta azkar aurrera etorri ezko da aurrealdera jokatzeko tentaziorik izan ez ezan oien Orbegozo gau ere zalea baita pilota jeisten, aurregaz beste irutan ikusi dugun moduan bien partera indar handiarekin, erdiratu da pilota eta Leirek ezkerparetaren jiran sortu, ezkerrez sortu da Oiana ere eta orain luze Naroak ibili du pilota, urrundik bien tartean jarri Leirek Ainoak egin du atzera eta berak jo du pilota azkenean ezkerparetan sartu, Naroak ekarri eta orain berriz ere aurre aldetik ibelera jokoa. Ainoa Ruiz de Infantek, Naroak jaso, Ainoak jokaldi doia, eskuinez sartu da Leire baina eramaterik ez du izan 15 eta 10 beste dejadaun bat Ainoa Ruiz de Infantek. Bai, hor uste baino motzagore gelditu zaio ez, aurrekotan pixkat abiadura horrekin igual gainaxio tortzen zitzen pilota, goengoan pauso bat atzeago gelditu da eta pauso hori falta izan zaio pilota hori eramateko. Eta lehen partidan ez dugu halako irregulartasun nabarmenik ikusi, baina bigarren honek batzuetan erakutsi digu. Ez duela erabat bote onik egiten pilotak maila lehena pilota leku honetan eta batzuetan espero ez baduzu ere pilotak beste zenbait tokitan jota baino irtera laburragoa egiten duela zoruan. Bai, baina lehen aipatu duen bezala ez, Ainoak badaki jokaldi aldatzen eta batzutan efektukin jokatzen dota efektu azpitik sartzen dionen badaki pilota hor erdi ikusten ez. Eta hori ere bada, askotan gurpila efektu ematen baldin bazaio lanak zailagoak izaten dira. Defentsan ari behar duen bikotearentzat beste tanto bat jokoan, Osko Zurrundik sartu da eta orain lehendabizi Oianak jota eta orain Naroa jokoan sartuta, atzelariak protagonista, Urrundik pilota jaitsi Oianak, zuloa txokoan aurkitu eta tanto bikaina egin du, ezen errazain Urrundik pilota jaistea, baina hor ezkerparetan jota abiadura kendu dio pilotakadari ezkerparetak berak eta txokoa zabalik zela ikusi bezain pronto bertara bideratu du pilota eta tanto ederra lortu. Oso ona izan da ez, aurretik bazitun bi
txapazpira alde indionak modu eren jesten saiatu denetan, baina hau oso ongi ikusitakoa izan da, hor zuloa zeon bikote gorrin arten eta bikainen lortu duen tantue. Jokaldia berriz ere Ainoak, baina txapan izan da eta hau beste aldi zenbaitetan ere aipatu izan dugu batzuetan txapatik hain gertu jokatzen ibiltzeak txapa jotzeko arrisku handiagoa duela berekin eta hori txepasa zaio kasunetan. Ainoaren jokaldi hori etzen aukera txarra eta gainean balitz eramateko alnak izango zituzketen leireketan aroak eta kasunetan txapak salbatu du behar bada. Bai, aukera garbi ez zeukenetan ikuste utxegitea izan dela ez. Gero, gainen atea izan balitz munduko dejadaiko bena bailitzan ez, hor tanto inen luke, baina ikuste behatz potoloak inotako pilota izan dela. Sake gaiztoa, oian aurrera etorri da eta azkenean pilota trabeska saieska jo behar izan du eta ezin behar bezala, atzetik aurrera egin du, azkenean boteak txosta joarazita gainerantz eta barrualdera egin dio eta ezin behar bezala jo oiana, gainean izan da pilota, baina erantzuna kontrakantxara joan zaio. Bai, bi tanto nahiko erreskan lortuta, eta pilotak adagu txikin, eta horrek konfiantza ematen dion bikote gorriri partidun sartzeko. 12 eta 16 eta lehen 10 eta 14 zioa zela eta 10garrena egin dutenean Oskozek eta Agirrek 10garrena lortu dutenean esan dugu, ez zirela urdinen gandik oso aparte eta berriz ere partidan sartzi dezkela, tanto boladatxo bat egitekotan eta orain ere antzeko zerbait esan beharko genuke. Tartea berbera baita eta hemen aurrera joan ezkero berdin egin dezaketelako nola batzuek ala bestek. Baina Ainoa ez da horretan aukerarik eman zale txokoan utzi eta berak lortu baitu pilota moztearen bitartez tantoa. Hiru pilotak adatan tanto bikaine ez, bi paretakin ikaragarri behartu do leire, oso pilota zai eramando, gero atzea botaz oso pilota ona jarri do, baina naroak hor boleaz eramateko aukera eukido eta azkeneko dejada bikaine. Zabalaldera begira zegoen leire eta beraz txokoarekiko ardurak beste norbaiti utzi zizkion eta oso urrun pilota eramateko naroa, beraz txokoan behar zuen tanto aleginak eta bertan dejada eginda 17garrena lortu dute bide hori urratuta Ruiz da Infantek eta Orbegozok eta beste tanto bat jokoan, hasieratik jokaldietan egin du Ainoa, baina orain arte saririk erdietxi gabe eta defentsatik erasora pasa ezin da gorri biak. Naroak atzera luze. Ezker paretarik aurkitu gabe aurrera Torroiana eta pilota goztua jota gantxaren erdira luze. Lautar dira Naroak Oiana geutxi eta atzealdean jarri pilota jaitsi Naroak, ezkerrez zeraman Ainoa Ruiz de Infantek eta berriz ere indarra eman da pilota bajatu. Naroa Agirrek Oinorgaz Ainoak jaso eta berriz ere bien tartera pilota zertxo bai jaitsita edo Naroak, Oianak eman estoarrak ekarri eta berriz ere Zabalera Jon Aiamai azkenean erdiko pilota izan da Zabalerako baino gehiago Oianaren oraingoan luze Lauter ditik Ainoak urrundik sartu behar izan dezan bien tartera bidali du Naroak, gero Zabalaldera Leirek eta baita luze jokatuta Oianak berak ere oraingoan Zabalera, ies egindako pilota zen eta gainean izan bali zeramateko zaila zatekeen oso, baina ez da gainean izan 13 eta 17 eta orain ez dakit zein pilotaren aldeko autua egingo zuten. Bai, ez dakite lehen beraiek atea duen, aurretik atea duen pilota berreskuratu ote duen, edo, besteren bat atea ote duen, eta ea ze maitza ematen dioan.
Leire oskozena izango da aurrengo sakea, eragin dio punpa pilotari eta jarri du beste kanto bat jokoan. Ezkerrera aurreko baino biziagoa da eta behar bada urdinek partida hasieran kantxeratua izan daiteke. Gaizto zioan ezkerparetara asko sartu zaio Oianari eta urrez gertatu zaio bezala txosta joarazi eta gainerantz egin dio pilotak eta azkenean eramateko aukerari gabe geratu da, behar bezala eramateko aukerari gabe geratu da, kolpea tira dion arren. Ba, esak, horre abiadurakin da, hor pixkate geixo itxin bertzion Oianak ez, besoa nik uste azkarregi askatu diola eta hor dula behar momentu egokin jo ez, golpe hori. 14 eta 17 eta laukoa zen, aurrez diferentzia orain hirukoa da, beste sake geizto bat, ezker pareta harrapatu duena ez behar bada bete-betean, eta hau ere erantzunik izan ez duena. 15 eta 17 eta pixkanaga, laukoa zena bian jarri dute eta badatoz. Markagailuan urdinek dituzten 17 tantoetara. Leire eta Naroa, partida zabal-zabalik den seinale. Bai, aurreko, bisake seidan lortuta, hurbiltzea lortu du eta zalantzak eragiten ditu horrek ez, batez ere restoan aibardunantzat. Eta ezkerpareta aurki badezake, sakeak ere min egiteko modukoak izan daitezke. Ez da behar badau urdinena bezain pilota bizia, baina orain kantxan jarri ezin da. Aurrez esango nukel Oianak eta Ainoak eta Oianak ateratako pilota dela. Gorriek kantxeratu nahi izan duten hau, baina orain hanketara askotan jokatzen ari zaio eta Leire bereziki Oianari eta jarri ezin da pilotara. Hanketara jokatzeak beti dakarrelako sentsazio gazi gozoago bat eta halakoetan zain egoteak ez baitu balio. Bai, ustez jarrita zeonez, goengoan baina egia da horre gaine etorri zaiola eta erreskan 3 tanto garrantzitsu gorrintzat. Eta Leireari da izaten orain behar bada gorriengan aginte makila daramana. Naroa behar bezala eusten eta pilotakadari eta pilotakada luzatzen eta pilota arrotzen ahal egintzen, baina Leire orain erabaki horreta tantoetan bigotearen zamak gidaritza hartuta. Bai, behar du ere bai ez, azkenen defentsa makarreko oso zaila da partiduko aurrea teatzea eta ikusi da erasoan dabilena min egiten dula. Nik uste Ainoak zalantza egin duela pilota moztu ala atzera bidaltzea erabaki du azkenean, gero zertxo bait gainera ere egin dio pilotak, Leirek nientartzera luze jarri du, Ainoa bere tokitik atera eta lautik berriz ere azkar etorri da, bitardi girura, aurrelari bizkaitarra, Leirek jaitsi, hau ere idarrean doa eta gainera etorri zaio Ainoari, txokoan dejada una ez ark nahiko zukeen bezain doia, bipar eta gero zabalera ez efektuzkoa, baina bai zabalera zitekeena, iritsi da Naroa, baina azkenean jasotzerik ez du izan hor efektu handirik eman ezpadio ere zabaleratzeak berak bideratu du tantoa urdinen aldera, urruntzen Naroa eta azkenean etortzeko saioa eginagatik iristeko behar bezala pilotara iristeko denborarik ez dio eman horrankak lurrean pilotara behar bezala kokatu gabe zituela jo du eta halakoetan pilotakadaren kolpaketaren koordinazio ere ez da preste zaudenean bezalako izaten. Bai, argi zeukenez, hor kubritu hartzula eta oso ongi joan da, baina nik uste gero erasoko pilotazula eta hor gauz baino gehiago pentsatu izan dola ez, erasora pasatzeko momentu hortan eta hor txapazpira aldein dio. Eta orain aurrez ateratako pilota honekin, gorriek ateratako pilota honekin eta hasieran urdinek atera duten horrekin ari dira. Pilotarik ezpaitu de aldatu, zabalera bideratu du jokoa Oianak zabaletik ezkerrera berriro, Naroa Agirrek orde oso jaso eta gero oskozek atzera bideratu, ez du ezerriakin nahi Ainoaren joko erasokor eta biztiaren inguruan eta halakoetan hobe izaten da aurkaria lekutzea eta atzean uztea posible den neurrian aukerak dituzunetan beti ere, beste dejada gaizto bat eta azpitik irekitzen hasi da jokaldia egiteko aukera
zekiokeela sumatu du behar bada Leire Oskozek, baina azpitikako jokaldiak ez dira onenak izaten, goiko posturan pilota ezkertzearretan eta postura naturaletan jotzen duenetan ere ongi zabaldu dezakela badakigu, halakoetan trebea da Leire, baina kasu honetan azpitik jotzeko etzen, akaso pilota proposena. Bai, hor bitan gertatu zaila gauza bera ez, iritsi die, bai naro aurrekoan bai Leire oengoan, baina bitan txapazpira alde indie, eta bueno, gorrintzat txarra eta urdinentzat 22. hori gero eta gertugo. Sake luzea Ainoaren azkena, urdinen 20. tantoa izan den hause, eta erantzuna ezker pareta zaratago goiko txapan. 26 eta pixkanaka badaramate partida euren aldera Ainoak eta Oianak, bitanto besterik atzaizkie falta. Bai, aiatu hor jokaldintan indituen iritsi dien jokaldeoitan, baino txapazpira joan dien bioitan eta, goinsak ez lortu dunakin, berriz aldea markagailu. Beste sake luze bat eta hemen hau ez da, aurreko pilota biziago hori bezain beste ateratzen, baina indarrak berak ere eman egiten dio. Pilota kadari gatza eta halako ez baliatuta errazagoa izan ohi da normalki tantoaz jabetzen hastea. Atzelariak piloteoan eta aurrelariak orain arte ikusle baizik ez dira izaten ari. Ezkerrez sartuko da Naroa. Oianak sartzerik ez, Ainoa etorri da atzeraka atzelariare lagundu guran eta berriz ere gerria sartu eta aurre aldetik atze aldera kargatu du jokoa Azpeitiarrak. Bien tartera Ordegozok, Oskozatera da 3. kuadrora arte. Herria sartu eta pilota atzeratu Oianak eta bien tartera berriz ere aurkariak behartzeko intentzio garbiarekin Naroak. Berriz ere halakoxe pilotaka da ezkerreratu du. Oianak jaso eta Leirek aurre aldetik atzera. Aurrez gertatu den bezalatxu. Bien tartera bildu Oskozek, txokoan barrena luze eta indartxu Ainoak, Naroak eraman, jokaldi aurrundik, txosta bilatu du, baina erdiratu delarik eramateko aukerarik bat ere gabe geratu da Oskoz. Oso jokaldi matematikoa izan da, oso urrundik sartu da gainera Oiana ez Ainoa, eta etzen bat ere erraza alako jokaldi egitea, baina bikain atera zaio. Bai, hola, normalen jokaldek iten ditunen, hola botatzen ditu ez, zirte dozart eta txapagainen dienen, defendatzeko oso zaiek dien pilotak die ez, eta nik uste hori gaurkoan alde hori xe badaola urren ez, Leire defentsan ongi, baina erasoan igual pixkat geixo asmatu beharren ez, bakarrik erasoan barkatu defentsan ari eta bazaie delako ez, bikote honeire aurre egitea eta hori pixkate ausardi pixka falta igual aurreko kuadroitan. Partidaren akabuko zati honetan ari gara hori ikusten gehiago behar bada, gerturatu direnean agintariaiek izan dira eta urdinek ibili behar izan dute gorrien jokoaren menturan tantoen zatirik handienetan, baina orain erabat bestelakoak dira kontuak eta Ainoa eta Oiana dabiltza erosoago eta erasorako aukera guztiak baliatzen. Bai, baina urdinek hori bado ez, argi izaten ditu gauzek eta erasora jo itendo ez, eta ateatzen zaioenen, arriskutsu den bikotea da. Urrundik sartu da Leire, pilota ezkerparetan sartu, Oianak ezkerrez eraman, eta gero Leirek bien tartera ezkerreratu nahiko zukeen pilota, baina azkenean erdi aldera egin du, txokoan jokaldia, Ainoak bizi abiadura handiarekin ohi duenez, berriz ere aurre aldetik atzera jokatu du eta zama handiago erantzi dio Naroari eta Oiana hor pilota jaisten hasi da harik eta txapazpira joan zaion arte. Bai, hankak jarrita zeuzke, baina azkeneko pauso hortan pixka motxeo gelditu zaio eta azken pauso hori eman behar duen izan duen hortan, txapazpira joan zaio. Etenaldia eskatu dute bigarrenez Ainoak eta Oianak eta orain aukera
badute markagailuari buelta emateko, hemendik aurrerako sake guztiak Leire Oskozi dagozkio, bat gutxienez, eta 22. hartzeko guztiak ere ateratzeko tanari legozkioke. Eta sake honek behar dute orain aukera eman, baina nik uste jakitun izango direla, jokoan segituz gero aukera hor dutela, diferentzia ez delako zabalegia ere. Ez, sinetxin beharrez, horre saketik leno bi segidan sartutxo, mine Indore Leirek saketik, eta guain sinetxin behar berriz pilota aldatuta, eta sakea baliatuta, berriz aukera duela, ez dela partidu bukatu, eta 22. hori gertu daukeela urdine, baina hemen bukatu arte segi beharra dau. Eta partida gogorra doa, 53 minutu oraintxe bete dira, partidari hasiera eman diotenetik, 4 pilotariak partidan sartuta ikusten ditugu, eta begi bistakoa da lauren arteko komunikazioa, hor bat besteari oiukari zaio benga Naroa Leireri eta keinu paralinguistikoak eginez. Ainhoa Oianari jarraitu beharra dago, partida aski gogortua da, baina tanto sortatxo bat beharko lukete gainera etortzeko gorriek, eta aukera dute euren buruan sinetxi behar baina. Bai, beti aukera txikina balin badau egin behar da lanen, eta horrei utzi. Tanto jokoan eta atzelariak orain arte protagonista, eta aurrelariak ezertarako abagunerik ez dutela ikusi ditugu. Eramatekoa izan zitekeen, baina eramaterik ez du izan Oiana Orbegozak. Nekearen lanak ere izan zitezkeen behar bada. Eta bukatu beharreken presio ere bai, ez? Batzutan atzetik datu zenantzat zaiedan oski, buelta matea 21 diztenen aurkari, baina aurretik dinak ere badaki itxin behar dula partidu, ez? Eta ingertu ikustek batzutan eragiten du, ez? Presio hori. Eta gain gainean, lautanto besterik lituzkete behar, Naroak eta Leirek bakarraren faltan dira, Ainhoa eta Oiana, eta presioa horri izango dute buruan, eta orain burulan handiagoa egitera behartuta akaso Ainhoa eta Oiana. Oiana gatzera, Naroak ekarri, Ainhoak jokaldia erabakitasun handiz, behartu eta tantoa lortu gainera, 22 eta 18, partida eta puntua Ruiz de Infante Orbegozo bikotearentzat, partida hau jokatu aitzin hiru zituzten sailkapenean, eta okerrezpan naiz laugarren postuan ziren, eta gaur lortu dute jokatu dituzten 6 partidetatik laugarren puntua, eta garaipen baliotsua beheko zuloan ziren, eta lehia zuzena zen, 3. eta 4. postuetan zirenen artekoa, eta puntuarekin konfiantza handiagoa urdinentzat, eta garrantzia ere izango zuen puntuak pentsatzen dut haientzat, gora begira jarri dituelako sailkapenean puntu honek. Bai, alaxe da ez, guain bigarren jarriko die sailkapenen, horrek buru lanerako behintzat sekulako konfiantza emanen dioa, hor ongi egi ez, txapelketan zehar, eta egi esan garaipen honek konfiantza emanen die, eta ikusten da ez, gauzek zail daudela, eta Naroak eta Leirek ere lanen seitu beharko duela. Hala da, Iturriaga Mendiburu, asteburu honetan jokatuko ez duten Jera Iturriaga eta Mendiburu utzi dituzte, gaurko garaipena lortzearen ondorioz markagailuan atzean Ainhoak eta Oianak, eta beraz hirugarren postutik bigarrenera egingo dute orain, eta liderren atzetik jarriko dira sailkapenean Bizkaitarra eta Gipuzkoarra, 22 eta 18 azkar errepasa ditzagun, elkarrizketa setera jo aurretik partidak utzi dizkigun zenbakiak. Leire Oskozek 6 egin ditu, bina
Zabalean bien tartera eta sakez, 6-7 eta beste tanto bat atzean ere bai, eta 2 pilota galdu ditu. Ainoak 3 egin ditu, moztuta 2 eta atzean beste bat, eta beste hainbeste pilota galdutako zenbatu dizkiogu. Ainoak egin du guztietan gehien, bakarra galdu eta tanto sorta eder bat egin joango da aldageletara, dejadaz 6 egin ditu. Sakez atzera, pilota atzera bideratuta eta moztuta beste 3 ere bai. Eta bana bien tartera eta bibaretaren bitartez, esan bezala, pilota bakar bat utzi du erantzunik gabe, eraman gabe, eta bukatzeko Oianak nahikotxo galdu du 7 pilota orotara, eta moztuta tanto bat ere amaitzeko moduan izan da Azpeitiarra, 55 minutu eta 12 segundo iraundu partidak, eta azkenerako hasiera bestelakoa izanagatik ere gogortu da partida eta tentsio handikoa izan da, eta eusteak asko balio izan du. Hasieran esan dugun moduan pilotak karga hartu duenean eustea garrantzitsua delago eta lehendabiziko partidatik pilota biziak kantxaratuzkero hori sumatu dugu hemen pisu hartzen duela azteko kadroetan pilotak. Bai, beti abiadurakin ibiltzen duenak pilota aldea dauke, ez? Indartxo den pilotarik bentaja hori badauke, eta ikusten da Ainoak eta Oianak gaurkoan hobeki moitu duela pilota. Oskozek eta Naroak ere gortu due partidu, ez? Olaxi ordueteko ia partidu jokatu duelako, baina nik esango nuke gaur aurrealden eraginkorragoa izan dela Ainoa Leire baino, ez? Eta partidaren analisiarekin bukatzeko, Oskozek eta Agirrek beheko postuetan jarraitzen zuten, gaurkoa lortu gabe ere hala jarraituko dute, eta bihar pareka daitezke kontuak beheko zulo horretan. 2 punturekin dira haiek, bihar puntu batekin diren Eneritz-Arrietak eta Leire Galeanok jokatu beharko dute seguran, eta haiek puntua lortuzkero, aberatsari begiratu beharko genioke, azken postura zein doan eta 5. Zein den jakina izan ezkero. Bai, aukera guztik zabalik, ez? Eneritzentzat eta emaitza ona dau, azkenen beraiek puntu bat dauke, baina 2. eskuratzen baldin badu ere lehian sartuko die, eta irekia daudena, eta nik uste azkeneko jardunaldi arte zela erabakita geldituko, ez? 4 sailkatuek zeintzuk izango dien. Eta 2. fasea luzea da, 15 partida dira, gaur 2 jokatu dira, beraz 13 faltan da orain 2. Txapelketaren ligaxkaren 2. erdi luze hau, eta orain digerelen esandako hori jarraiki, hemen bikote batek bola daun hartuzkero beti gora egin dezake, eta gauza bera egin daiteke baita, goitik behera ere. Bai, alaxe da, ez? Azkenen, guainik dena zabalik dago, eta hori da politi, ez? Partiduro dena irikita eotea, orduan, ikusiko gomendik aurra gertatzen den. Eta emozioa beti da pilotatzalearentzat mesedegarriago eta baita interesgarri ere. Hau esan da, eta partidaren analisiarekin amaitu dugula kontuan hartuta, goazen pilotariek zer dioskuten entzutera. Puntua lortu duzuen eskak, hasieratik behar bada eurak hasi dira eta gero markagailuan harrapatu dituzue, eta atera duzuen 2. pilota biziak horrekin ez zuloa zabaldu diezue markagailuan. Bai, hori da, lehenengoko pelotagaz, naiz de uste ototxandion horregaz ibili, gaur ez ginun gozatzen bapez, ni behintzet, eta tantoa lortu dugunean aukeratu hori, bestea ataratzi, eta funtzionau dau, eta oso ondo, oso pozik eindako erabaki horregaz. Eta bukaeran gainera etorri zaizkizue, partida gogortu bizuete, baina azkenean eutsi diozu aldeari eta puntua lortuta joango zarete etxera. Eta puntua garrantzitsua da zuentzat, beko zulotik edo herrialdetik gora begira jarri zaituztelako. Hori da, oso garrantzitsu esan, lehenengoko bueltan beraien kontra galdu ginen, eta nolabait puntu hori berreskuratu dugu, eta sailkapenean ikuste leku posizio on baten jartzen garela, baina jarraitu da lanean. Atzeko kuadroetan behar bada eusten ibili dira
atzelariek denbora handian eta zeuek aukera askoria bebili zarete bukaeran bereziki arriskatu nahi izango etzen dutelako behar bada, baina aukerak izan dituzunetan zirte dozarte egin duzu, erabakitasun handiz eta gauzak ongi atera zaizkizu. Bai, usteot beraiek batez be, defentsan ibili direla asko, peloteo asko lantzen, eta nik usteot ez ginela erori behar, hor tantoa askarritea mantendu behar ginen, hor buruagaz asko usteot lan handia indogule bai oianaketanik, eta gero egia da, aukera dauenean, bota dugule, bai biok, eta gure aldera erori da superpozik. Eta oiana, naroak askotan bilatu du, zeu ezker paretaren ingurutik zabalera mugitzea, zenbaitetan lortu du bere helburua, baina eutsi ere egin diozu. Zati luze batean, atzelariak elkarrekiko lehia horretan ibili zaretelako, elkarri arrotu nahian pilota. Bai, hasieratik nik behar guztete gehiago gozatzen hasi dela, eta nik pixkat jarri ezin da bezala ez, frontoira. Eta gero, alde duen pelota horrekin hobeto jartzen ditzen, pelota hobeto jartzen ditzen, da gehiago gozatzen nun, eta gero, partidun ziar, komodo sentitu naiz pelota eguen, eta gero ikusi dugu gogortzen eginela partidue, eta naroa sufritzen ikustu genuen atzea eta pixkat kargatu indegu atzien, eta nik uste gero bukatzen eginoak asmoa bindu, eta tantuekin guztua. Eta sailkapenean egoera honean zaudete, 3. zineten eta postu bat egin duzu puntuarekin gora, bigarren egongo zarete orain. Bai, bigarren buelta honetan horreneko partidu zen, da importanti ez, puntukin hastie. Eta, bilar da ondoengo datorren asteburuen guk ez dugu partiduk, eta ikusi merko aurrengo partidutan nola egitegoen bestiak, eta, guk gurien seitu behar dugu. Eta hemen bi astera bi partida. Bai, hori da. Ondo rekuperau eta indar handilekin hastekean. Edarki eskak, eskerrik asko, eta hemendik aurrera ere, partida gogorrak izango direnez, lanean segitzea tokatzen zaitu. Eskerrik asko, eskak. Eskerrik asko. Hau esek bi irabazleen hitzak eta badatoz galtzaileak ere. Neskak saiatu zarete hasieratik jokoan hasten eta behar bada hasitzuek hasi zarete urak baino beto, baina gero bigarren erdian gainera etorri zizu eta pasa ere markagailuan aurrera pasa dira. Bai, nik uste hasieran ondo hasi gala, guk pelota moteltxio bat atze genuen, eta behi lehenengo tantu egin duenean pelota berdinakin jarraitzi erabaki du, eta nik uste pelota horrekin gu betotxo ibiltzen ginela, baina gero hor 6-2 hortan pelota aldaude eta ja pelota bisiakin behaiek agintzen zegoen. Eta Ainoak ezagundu askotan gutxi behar duela tanto egiteko oso urrundik sartzen dela, baina gaur ere eraginkortasunak aldatu du partida euren aldera. Bai, segulako esakia eta isit, honea atzeak izan pixua hartzezun pelotak, da gero hor peloteguan ziar eskubiakin jartzen zanean hor mina hondi jaite zigun, oso ondo moztuelako. Eta oianare seguru ibili da, eta gaurkoan gehiago izan dira. Saiatu zara batzuetan oiana deseroso sentiaraztedin eta txokotik zabalaldera ekartzen, baina alde ere eutsi ere askotan eutsi ditu pilotak eta zeu lan egitera behartu zaitu. Bai, oso ondo kubritzeu, pareja potentia egiteu eta gaurkoan zuloik ez genuen bilatzen, da hoxe. Eta Leire zeu ere askotan jokoan sartu ezin da, ikusi zaitugu eta Ainoak egin dituen jokaldien defentsan, ibili zara zati luze batean. Beraiek mandiote velozidade handie eta ni han egon naiz. Gaurkoa irabazterik ez duzu izan, baina honek aurrera jarraitzen du, beste partida batzuk ere geratzen zaizkizue eta horietan jada puntuak garrantzitsuak izango dira. Segitu garra da borrokatzen eta hola. Edarki eskak altxaburua eta hurrengo partidera arte. Hau esek bi galtzaileen hitzak, oraindik ere esan dugu. Luzea dela ligaxka eta partida asko izango dituztela, gaurko jaialdia amaitu da eta aipatu digu, Ainoak behar bada atera duten hasierako pilota horretan Otxandioko pilotalekuan gehiago irteten zela, bizia ere bazen hartan eta pilotaleku nobleago batean are biziago baten aldeko apustu egin dute eta hori kantxaratzea lortu dutenean onera egin du bere jokoak eta azkenean gainera etorri zaizkie gorriei eta pasa ere egin dituzte eta azkenean puntuarekin joango dira etxera.
Bai, alaxe da ez, azkenen bakoitzak bere ezaugarrek dauzke, Oiana eta Ainoan kasun, pilota bizia gustatzen zaioa, abiadurakin ibiltzen duelako pilota eta horreiten duelako mine ez, eta bueno, aitzakik nik uste etzeola ez pilotalekun ez pilotaldetik, eta beraiek gaur partidu hobeain da, eta bukaera lau tantoko aldea izan da, ez hainbestekoa izan, baina garaipen polite beraientzat eta puntu garrantzitsue. Hori da, bera xauna da bikote gorriarentzat eta hemendik aurrerako partida guztiak garrantzitsuak izango dira, gaur galdu duten bi bikoteentzat, aurreko asteko biak ere galduta dira, Natale eta Maite gaurko ere galdu dute, eta falta dituztenak urrearen baliokoak izango dira, oso garrantzitsuak. Bai, baina berriz oso estu ez, atzalde hortan denak bi puntukin daudelako, guain Ainoak eta Laugarrena lortu du, baina 6 jokatuta dauzkea, guk 3 dauzkeu 5 jokatuta, eta besteko, bi puntukin daude ez, eta bihar eneritzeketare aukera bigarren puntu hori lortzeko, orduan, sailkapena oso estu eta bukaera arte borrokan seitu beharra dau. Hori da, behar bada beko zuloa dago interesgarriago goikoa, baina hor lider direnak Maili eta Amaia zuek atzean utzi zaituztete, gaur laugarrena lortu dute Ainoak eta Oianak, baina 5 ere badituzte eta haiek ere bihar galduta ere atzean utziak lituzkete jada Ainoa eta Oiana, eta beko zuloan gauzak interesgarri, puntu batekin dira Eneritz eta Leire, bihar bigarrena lortzeko aukera eta 6. partida, eta lortuko balute, tanto aberaxari begira egon behar, 5. eta 6. postuetako lehia hori nola geratzen den jakiteko. Bai, eta bukaera arteala seitu beharko du ez, azkenen beikotik erdikora azkenen bi partiduko aldea besteik ez dau, kontun hartu urrengoa astetik aurrea partidu zaparra da heldu zaiula, hor 2-3 partidu jokatzeka egokituko zaiu, eta hortan puntuk ez, gora edo bera inen du, orduan dena zabalik dago eta politia aldi beren. Hori da, polita eta zabalik, ikuslearentzat beti da mesedegarriago lehen esan dugun bezala, eta nik uste gozatu latza gartzeko moduan izango garela hemendik aurrera ere. Bihar urrengo jardunaldia, orotara 17. seguran, Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak jokatuko dutena Eneritz Arrietaren eta Leire Galeanoren aurka, baina lehengo astean esan genizuen moduan, biharkoa ez da igandeetako ohiko ordutegian izango, arratsaldean baizik, pilotaren eguna dute bertan seguran, eta goizetik, Goierriko pilota eskoletako neskamutikoak ibiliko dira pilotan, gero bazkalostean, txapelketa nagusiko partidaz gozatzeko aukera izango dute bertara biltzen direnek, eta baita YouTuberen bidez konektatzen zaretenok ere, beraz, bihar arratsaldeko 6ak boskutxiago, 6ak inguruan izango gara zuei, seguran gertatzen den guztia kontatzeko gertu. Besterik ez gaurkoz Maiebitik, plazerra duzue, bihar arratsaldera arte ondo izan, eta bihar arte.